Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera. Gaur kafearen usaina liginaren usainarekin ordezkatuko dugu. Zorionak guztioi gaur liburuaren nazioarteko eguna baita. Bigarren eskuko liburua hartu eskutan, zenbat jendek egin dion paper leunari laztan. Liburua ala kafea, zer eros dezaket. Saio honetan ia egunero entzuten dugun abestia da liburua ala kafea. Javier Muguruzak kantatua eta Arkaitzkanok idatzia. Beraz, badakizue, kafea bezain beste maite dugu literatura irratsaio honetan. Biba liburuak, liburuzainak, idazleak eta biba irakurleak. Paper leunari lastan, baina tripatik gertuago, urdailak taneuko hotzak, kafia nahiago. 1985 ospatzen dugu egun hau urtero, apirilaren 23an. Egun simbolikoa da literaturarentzat, eta egun honetan 1616an Cervantes, Inka Garcilaso de la Vega eta Shakespeare hil baitziren. Tira, Cervantes berez 22an hiltzen, baina 23an lurperatu zuten. Eta Shakespeare dagokionez, apirilaren 23 hori Juliotar egutegiri dagokio, ez gure egutegiari. Askoz magia gehiago dauka, egun berean hil zirela, esaten badugu. Bai horrela. See the lights, see the party, the ball gowns, see you make your way through the crowd and say hello. Little did I know that you were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said stay away from Juliet, and I was crying on the staircase, begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. Baina aski ongi ezagutzen ditugu Cervantes eta Shakespeare, beraz, guk gaurko egunez jaio edo zendutako beste idazle batzuk izango ditugu izpide. Adibidez, Pamela Lyndon Travers gaurko egunez zenduzena Londresen 1986an. Idazle, aktore eta kazetari britaniarra izan zen. Mary Poppins fikziozko haurtzain ospetsuaren sortzailea. Bigarren Mundu Gerran informazio ministerio britainiarrentzat lan egiten zuen bitartean Travers New Yorkera joan zen, eta han Walt Disney harremanetan jarri zen berarekin. Mary Poppinsen eskubideak Disney Studiosi ziezazkion, pertsonaia film batean erabiltzeko. Eta horrela, ume askok Julie Andrews gure zaintzaile izatearekin amestu genuen. Goazen Inigo, jarri azuker pixka bat mesedez. Go down, just a spoonful of sugar helps the medicine go down in a most delightful way. A robin feathering his nest has very little time to rest while gathering his bits of twine and... Badakizuen nork behartzuen batzuetan azukre pixka bat? Zu kafearentzat. Baita ere, gutxi baina pixka bat. George Steinerrek haze kritika garratzak egiten zituen askotan. Steiner Frantziar estatu batuar literatura kritikari, saiak eragile, filosofo, eleberri idazle eta irakaslea izan zen. Gaurko egunez jaioa 1900 eta 29an. Hizkuntza, literatura eta gizartearen arteko harremanari buruz zabal eta luze idatzi zuen, bai eta holokaustoaren eraginaz ere. Eta gehien gustatzen zaidan izenburuaren egilea da Steiner. Entzun hau. Kontraesanen eremu neutrala dira ametsak. Bum. Aleginak nahiko ez direnean, gutxinaka ilusioa itzaltzen da. Alduguna egiten ari garenean, gure txanda galdu dugunean, nekea gain hartzen duenean, goiziltzen. Gaurko egunez jaio zen baita ere Maria Luz Morales Godoy idazlea eta 20. mendeko kazetari aitzindaria. Espainiako lehen emakume izan zen egunkari nazional baten zuzendaria izaten.
La Vanguardia zuzendu baitzuen 36tik 37 bitartean, Espainiako Gerra Zibilaren hasieran. 1940ko urtarrilean 40 egunez atxilotu zuten eta frankistek lana egitea debekatu zioten. Transizioaren garaira itxaron behar izan zuen lanean jarraitu ahal izateko eta Diario de Barcelona egunkariko kolaboratzaile izan zen hiltzen arte. 90 urte zituela. Beste emakume bat aipatuko dut nik. Rosana Rosanda, 1924ko apirilaren 23an jaio zen, Italia zuzendariari, idazle eta politikari komunista izan zen, alderdi komunista italiarraren ikur historikoa. Venga, tinta gehiago. Gaurko egunez hiltzen Josep Pla Kataluniar idazlea. Bartzelonako Unibertsitatean zuzenbideko ikasketak egin ondoren, kazetari lanak egin zituen Europan, Madrilgo eta Bartzelonako egunkarientzat. Kronikak, biografiak, saiakerak, kontakizunak eta eleberriak eman zituen argitara. Artikles en sekoa, notes del Capvestre, Beure Catalunya eta Obres de Museu, azken hau Salvador Dalirekin egina daude bere lanen artean. Azterlari zorrotza eta estilo zuzeneko izan zen. Horregatik guztiagatik, aho batez, literatura katalan garaikidearen prosa egile nagusitzat jotzen dute adituek. Arrapazak. Euskaldunak ere baditu aipatzeko, gaurko egunez jaio baitzen Inigo Astiz Martinez, euskal poeta eta kazetaria, 2019an Lauaxeta saria jaso zuen Analfabetoa poema bildumarekin. Eta gaurko egunez jaio zen Gorka Setien irratsaio honetan asko miresten genuena. Ramon Agirre Eneko Lasagasti eta Maripi Solbesekin batera idatzi eta argitaratu zuen bere lehen lan kolektiboa, Susa argitaletxearekin. Eta zergatik ez, Sigrid? 1985an eman zuen argitara Ez Sinkronia, ura ere Susa argitaletxearekin, eta 21 urteko etenaldiaren ostean, heldu ziren haren urrengo lanak, Aparkaleku Felizidadia, Ertzetako interkomunikazioak eta Naufragoen altzoa. Aurten, otsailean zendu zen Setien 75 urte zituela. Poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietakoak mai gainean utzita bilatu dizkizut bezuloa hor daude ondoko paretan. Baina gaurko gonbidatuei paso eman beharko diegu, gaur oresa pizka bat gehiago ezagutuko dugu. Arka Kusorekin arrotze asteazariko gara, sareetako sortzaileek ekimen propioa antolatu dute eta horixe kontatu nahi digu. Eta Maialen Teiabidek berriro jarriko gaitu Landergarrok dion bezala, hola, bitxi xamar. Txuribeltzeko tekletan, gaurko gaiaren inguruan, ez irakurtzeko eskatu digu Teiabidek. Hola, fresko iristeko. Azterketa, berriro ere. Zientziari begira jarriko gaitu izorte sentinek, hainbat gai eta interes handikoak. Izango ditugu bertan, beraz, bagoaz gaur apirilako 23 ditu, eta hementxe gara zuekin, bigarren kafeaz gozatzeko. Gietorri! Zuekin jaun Andreok Aritz Alkubila Tamayo. Egunon? Bai, ezta? Bai, Ostra, ondo. bigarren abizenarekin dantze egin dut. Bai, ondo. Ez zaitut inoiz aurkeztu eta gaur lehenengo eguna, hemen elkarrekin garela. Goiuri ez eizarandi, egunon! Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 7 eta 76 garrena du, goizak 10 eta 15, apirilako 23, gu hemen 3, zuekin askoz gehiago izateko asmotan eta batez ere, urrengo 2 orduetan bat egiteko asmoarekin. Ongietorri naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Alekoa mina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz, eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltaria. Den aldatzen da, baina gauza batzuk ez aldatzeko konpromisoare hartzen dugu tarteka, eta guk maite dutak zein ditugun kontatuta abiatzen dugu egunero, bigarren kafea 7 eta 76. Ez da makala. Indiokerak egunon esan digu, tira, egunon zuri ere indioker, baita Edita Brokosek aurrera politak. Bai, gu beti aurrera, gauzak aldatu edo ez, beti aurrera. Aritz, Alkubila eta Maio, zein da zure maite duta? Gaur, oso klasikoa izango naiz, eta nahiko, gauza normal bat esango dut, baina nik maite dudana da atxeden aldirako denbora horiek. Asteburuan igandean joan nintzen amarekin kolitza igotzera, eta mendira joan ginen elkarrekin. Oso gustora egon ginen ama eta biok menditik ibiltzen, eta denbora izaten gubion artean hitz egiteko, eta gauza kontatzeko, eta pixka bat telefono mobilik gabe egoteko, eta momentu horiek asko maite ditut. Ze hona? Nora joan zinaten? Kolitza, Balmaseran dagoen mendi bat. Ama mazarrak bisaiz, dena aldatzen da beraz, ez arritual. Juri ez eizarandia, zein da zure maite duta? Nere maite duta, gaurkoan literatura. Ze gaur apirilaren 23 liburuen nazioarteko eguna da, eta niri irakurtzea asko gustatzen zait, liburuak asko gustatzen zaizkit. Ez daukat behar beste denbora nahi nukeena bezain beste irakurtzeko, baina asko gustatzen zait irakurtzea, eta origen ere maite duta, gaur eske ezin zuen beste zerk izan. Nire maite duta da, kanpoan bizi diren lagunak etortzen zaizkizunean bisitan, batzutan zuk behartuta baldin bada ere, eta tira, ostegunean postal koleksionistekin kontzertua daukagu, Bilboko Bira Kulturgunean, hortxe promo txiki, arratsaleko 8:00 eta gure taldeko baixu jolea, Juanjo Tolosarra bada ere, Bilaminaian bizi da, Toledon, eta orduan, gutxi gora behera, herrira bueltatzeko aitzaki izaten da, kontzertuak ditugunean, entxegua, kontzertua, berak ere familia bisitatzeko aprobetxatzen du, eta buelta egiten du, ez? Berak familia bizitatzeaz probesteaz gain, nik probesten dut, Juanjo dela tipo bat, bajua osondo jotzeaz gain, badituela hola abilezi asko. Orduan da, badaukat nik bajo amplifikadore bat ez da bilena. Berak ja badaki konpondu behar duela. Beraz, eskatu dit estainoa eta estainadorea, eta gaur gauean iritsiko da, eta gaur ez bada bihar, hortxe badauzkalanak. Hemen gure laboratigian baditugu buruan aldaketatxo batzuk, hola panel akustiko batzuk, eurrezkoak, hor pareta txuri hortan eta jartzeko, eta gaur ere bota diota, izu Juanjo, zuk jakingo duzu nola instalatzen den, eta hor ikusi dut, segituan bidalit, hau pladurrentzako tornillo batzuk ekartzen ditut, idea hori da, bestela egongo da, pegatzeko sistemaren bat, eta hor altura, eta badaude beste batzuk antzekoak, merkeagoak, eta gusto ematen du, horako trebeziak dituen jendea etortzen zaizunean, bide batez gaur afaltzera gonbidatu dut ere, eta lagunak beti etxean ondo, baino lagunako trebeak direnean are hobeto, beraz hori da nire maite duta. Eta gauzak horrela, goizeko 10:20, bagoaz gaurko saioa abiatzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1.
Urola 81.8. Goierri 102.2. Legazpi 84.6. Naiz irratia. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Goizeko 10:22 minutu eta guk gaurko saioan aurrera egiteko moduan. Baina aurrera egiteko gauza beretokin jarri barra daude eta txiki hasi izanak Antonekin egingo dugu aurrera. Inoiz amore eman ez duten inurrien antzera. Euskal Autonomia Erkidegoko legebiltzarrerako egin berri diren hauteskundeak oso ezberdinak izan dira aurrekoekin konparatuta. Urteetan liskartsuenak izan dira eta alderdi ugarik irabazi dute ordezkaritza. EAJak eta EH Bilduk lortu dute babesarik handiena, baina PSEek, PPek, Voxek eta Sumarrek ere izango dituzte eserlekuak. Euskal politikagintzan ahots eta ikuspegi aniztasuna islatuz. Zubiari eutsi zelosko denborak erakutsiko digu txikiazi izanaren sortea. Hala ere, jada soberan aztertu denez, EH Bildu izan da gorakada handiena izan duen alderdia. Izan ere, lehen indarra izan da Araban eta Gipuzkoan, eta zenbait herritan ia hegemoniko bihurtu da. Besteak beste, orendainen botoen 69,1 lortu du koalizioak, Baliarrainen 69,15, Errezien 69,10,2 edo Ubiden 69,10,5. Baina bada herri bat, bakarra Euskal Autonomia Erkidego osoan, non emandako boto guztiak alderdi berdinarentzat izan diren, EH Bildurentzat hain zuzen. Herri hau Oresa izan da. Bertan emandako 60 botoetatik guztiak izan dira Ezker Abertzalearen alde. Txikitasunean emango izere indako azia zaindua zegosko. Momentu batez, foku guztiek Oresa seinalatu dute, izan ere gertakari berezi hau egunkarietako hainbat artikuluen protagonista izan da. Adibidez, El Correok, el municipio de Euskadi en el que todos los vecinos votaron a Bildu, idatzi du. Edo Público, el pueblo en el que todo el mundo votó a EH Bildu. Twitterren ere oso komentatua izan da, egoera eta alkatea izan zenak, Eneko Maiozek, txio bat ere jarri zuen. Oresa, 4,5 eguzki panel biztanleko, 35 biztanleko kooperatiba bat, komunitate bat, amets bat, bizileku bat. Gauza importanteena zu zaizu. Oresa, 16 ardi biztanleko. Hori da, daturik garrantzitsuena kontu guzti honetan. Hemen ez da biztanle guztiek EH Bilduri eman diotela bozka, ez. Hemen zenbatuta dituztela, zenbat ardi biztanleko dauden Oresan. Ni jakin nahi nuke, niretzat zenbat ardi dauden nire herrian. Kasu gutxiago. Askoz gutxiago, baina zenbatekoa den nik ez dakit. Hau da, Orexan 16 balin badaude, biztanle bakoitzeko, esaten dute berastegin 300 direla, 300 biztanle bakoitzeko. Niri zenbat ardi egokitzen zaizkit. Haino zu berastegi kokatzen ari zara. Ez, ni Tolosar. Horregatik, Tolosan igual, Orexan baino ardi gutxiago daude. Seguro? Hori ba, baina ez proportzioan esan nuen, guztira ere. Guztira ere, bai. Bai, ez da? Baita. Ados. Baina, ezunek, udaletxeko webgunean edo, nun begiratu ezaket hori? Gero galdetuko dut. Udaletxera joango naiz galdetzeko, zenbat ardi egokitzen zaizkidan niri, hoxe, herritar bakoitzari zenbat dagozkion, bezala? Eske, claro, biderkatu bar da, 16 ardi biztanleko baldin badaude, eta gutxi gora bera, 100 biztanle baldin badaude, egin bar da biderketa, 100 bider 16, eta zebe 16.000. Ez 1.600. Hau letratakoa dugu, oso letratakoa dugu. 123 biztanle ditu Orexek. 123. Azken... 123. Bider, 16, pues badira... 123, bider 16 dira 1978. Badira, 1978 ardi Orexan? Gauza, esango izuet, Orexaz ari gara eta nik Orexan inguruan gauza 3 azpimarratu da ditut. Nik badakit zer esan behar duzun.
Ostatua? Bai, baina ingoet ordenaren garrantzia, bueno, bai, ez dut ordenaren garrantzia ipatuko, bai. Bata da, Orexako jendea oso ondo urtu zaila da. Vale, jende jatorra, jende zoragarria. Bi, Orexa zoragarri ederra dela eta oso ez ezaguna askorentzat. Pixkate, zera, ez dakit, mendi baiara batean dagoen herri bat, baiara horretatik gertukoentzat akaso ezagunagoa da, baina Euskal Herrian jende askok Orexan ondagoen, ez du akaso jakingo. Euskal Herrian ez, nik Goierrin behin esan nuen Orexan kontzertua genuela, eta ez egiten nondik iritsi bartzen Orexara. Egunean beinen tokatzen balin bazaizu argazki honungoa den, eta Orexa esmotu barra balin baduzu, seguro komeriak. Eta noski Orexako ostatua, han bezala leku gutxitan jaten da, eta gainera badute apostu bat bertako produktuagatik, oso bertako ekoizleengatik, han jaten duzun arkumea, ziurrenik, lehen aipatu dugun, 1900 piku behi horietatik dator, ardi horietatik dator, barkatu. Sí, Orexako ostatua, Behi bat hartu eta arkumea jartzen dizu ez. Guazen pixka bat Orexa ezagutzera. Orexa, Wikipedia maiteak esaten duen bezala, Orexa Gipuzkoako ekialdeko udalerri bat da, Tolosaldekoa. Nafarroa garaiarekiko mugan dago. 2023 urtean 1008 biztanle zituen, eta probintziako herri txikienetako bat da. Itxas mailatik 221 metrora dago, eta 4,8 kilometro kuadro ditu. Duela urte batzuk abeltzaintza zen nagusi, baserri ugarik ziarruten horretan, baina dagoeneko iaztak eratzen abeltzaintza bizibide duen baserririk. Egun ekonomikoki pisu handia du herrian, oian txiki kooperatibak, Orexako gazta eta mamia egiten ditu besteak beste. Dotore. Beraz, dirudienez, egoera bitxia baino gehiago da, bitxikeriarengatik baino, emaitza hau zerbaiten ondorioa dela esan daiteke. Baina zeren ondorioa, nolakoa da Orexa? Pizka bat hitz egin dugu, ze gertatzen da herri horretan? Orexa herri ezberdin da. 2000 eta kontatuko izuet, 2013an herritarrek parte hartzeko prozesu bat egin zuen udal gobernuak, eta herriko gazteei galdetu zieten nola nahi zuten herria. Erantzuna bizirik. Herri bizi bat nahi zutela. Hortaz, loiri kontzeptuarengatik aldendu behar zuen Orexak, eta horretarako sektore ekonomikoa berpiztu behar zuen herriak. Zituen bi negozio handiekin herriko ostatua, aipatu zuenez, eta esnekiak egiten dituen oian txiki kooperatiba. Ari horretatik tiraka eta herritarrei eta enpresei abantaila originalak eskaintzeko, udalak ideia bat izan zuen, energia berriztagarria sustatzea. Horrela azaldu zuen, alkate izan zen Eneko Maiozek, ETB-ri eskainitako elkarrizketa batean. Burujabetza energetikoa, baina pixka bat burujabetza energetikoa ulertuta gure biztanleak eta gure herritarrak babesteko neurri bezala. Azkenean iruditzen zaigu olako herri txiki batek, beste zerbait eskaini behar diola bere herritarrei. Azkenean ezin dugu herri handi batek eskainitzaken polikiroldegi edo kulturetxe baten eskaintzan lehiatu, eta lehiatu behar dugu beste gauza batean, eta iruditzen zitzaigun nolabait sozialki pertsona horiei laguntzea, bai enprese, bai gazteei, eta batez ere familia zaurgarrienei, bazala erronka bat ez. Horretarako, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat martxan jarri zuten, energia berriztagarriko komunitate bat sortzeko, eta herriko 3 toki ezberdinetan jarri izan dituzte eguzki panelak. Momentu honetan 3 produkzio zentroa dauzkagu, lehenbizikoa hauxe bera, ostatuan kokatua dagoena, ostatuan autokonsumitzen da, hor gastatzen den guztia, ez dago inungo almazenamenturik eta ezer, nolain nahiko potente dalako horren eskaera, eta nahiko jarraia egunean zehar. Bigarrena frontoiko estalkian kokatzen da, frontoiko estalkikoa 52 erabiltzaileen artean banatzen da, diela Orexako familia guztia, eta berein artean banatzen dira horko aurrezpenak. Eta 3. produkzio puntua Orexako oian txiki kooperatiban kokatzen da. Bertan, gazta, mamia eta ardi esnea egiten dute. Han jarri dituzten panelek produzitzen duten energia guztia kooperatibak berak eta ondoan dagoen etxe batek konsumitzen dute. Guztira, kalkulatzen dute udalerri osoan konsumitzen den energiaren 30% bide honetatik lortzen dela.
lehenbiziko onuradunak enpresak izango dira, alegia ostatua eta kooperatiba. Azkenean landa ingurune baten enpresa bat mantentzea oso komplikatu dalako eta lagundu behar zaielako aurrera egiten eta enplegua sortzen herrian. Eta gero familia zaurgarrienek jasotzen dute, familia arruntek baino, guazen esatea, 5 aldiz gehiagoko aurretzpena. Eta batez ere klabea da, herritarrek beraiek izatea erabaki hori hartzen dutenak. Ez eskotan esaten dugu hau ez dela energia proiektu bat, proiektu sozial bat baizik, ez? Hortaz, dirua aurrezteko modu bat da, eta herritarrek beraiek, nola, horrela esplikatu alkate izan zenak, beraiek erabakitzen dute nola banatzen dituzten moskin horiek. Hau da, beraz, herri berezi baten radiografia. Herri berezi honek energia berriztagarriekin eta eguzki plaken proiektuarekin duen konpromisoarekin batasunaren eta elkartasun komunitarioaren indarra simbolizatzen du. Hautesontzietan ikuspegi politiko bat babesteko erabaki kolektiboak helburu komun baten inguruan sortu diren kohesioa eta konfiantza islatzen ditu. Azken finean, Oresaren historiak elkarlanaren eta erabaki partekatuaren botere eraldatzailea gogorazten digu. Isilezko sekretutan norbera da sekretu handienak Ikusten ari naiz Googleek badauka tresna oso interesgarri bat Google Trends izena duena eta zuk hor jarri dezakezu pentsazakit izozkiak. Eta erakusten dizu urtean zehar izozkiak hitzak zenbat bilaketa izan dituen eta horrela, ondorioztatu dezakezu interesa, ez? Pentsatzen dut udaran izozkia hitza askoz gehiago bilatzen dela neguan baino eta Orexa jarri dut kuriositatez eta erakutsi egingo dizut grafikoa ze egia esan, horrela ikusita agian pena pixka bat ematen du nola egun luzez Orexak Googleen ez duen bilaketa askorik izan, ez? Jendea ez da sartu Orexa bilatzera eta bapatean hauteskunde egunean nola egiten duen grafikoak gora, baino izugarri, ze hemen pentsatzen dut, bai Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, baino baita, Aritzek esan duen bezala, egunkari askotan agertu denez, Espainiar estatuan ere, jende askok bilatu nahi izan duela Orexa kuriositatez, eta oso barregarria da ikusten nola grafikoak, marka guztiak hausten dituen hemen apirian, baina izugarria benetan. Bai, gero, Eneko Maiozek esan du ez, baduela gauza batzuk zeinekin ezin duten lehiatu. Esaterako, ezagit, kiroldegia ipatzen zuen edo kulturetxea, baina bere txikitasunean Orexak kontzertu asko egiten ditu. Orexak ostatuan kontzertu ugari egiten diran, duela gutxi, iraia egon zela, dupla egon da, esan ezin ere egon zen bertan. Ez dakit, kontzertu mordoa egiten dituzte, eta oso leku goxoan, uste dut, badela, kaso sofistikazio tekniko edo areto tamainan hain handia edo hain, ez dakit, handia ez den leku bat, baina eraberean horrelako oso leku gutxi daudela jotzeko, ez? Etxearen garai batean baserri izandako eraikin horren ganbaran, teiatupe horretan goxo, ikaragarri ederra da leku hori, eta uste dutan kontzertu oso politia gertatzen direla, borrexegatik ez, giroak ere hori sortzen dulako, eta hori ere erabiltzen duten nolabait erakarri eta plan borobilak egiteko, gastronomiko kulturalak eta horrelakoak. Bide batez, ostiral honetan, ostiral kulturalak izenpean, Orexako ostatuan, Triggerren kontzertua egongo da, apirilak 26ean, hau da, ostiralan, 10etan. Beraz, gerturatu, harrela hitzakia ederra Orexa ezagutzeko, Orexa ezagutzen ez balin baduzu, eta egun hauetan, albistegietan eta entzun baduzu, aizu, gerturatu eta ikusi, zer den, herri ospetsu txiki hau. Iaeteko azken ostiraletan egiten dira ekitaldi kultural hauek, eta Oresako ostatua Twitter horrian igotzen dituzte ekitaldi kultural guztiak, eta, hortxe aukera joateko Oresa bizitatzera. Nogen taldea ere mentxe izan zen? Eta kiroldegia ez dute izango, baina Orexa inguruan kirola egiteko aukera paregabeak ere badaude, naturarekin harreman zuzenean, eta gora Orexa, ze demontre. Biba. Gertatzen dena
merezi edot, merezi gabe. Goizeko 10:26 minutu esan ezinen besterik ez ari gara entzuten, abi taldeko Jerairekin egindako kolaborazio honetan. Eta esan ere esan dezakegu, larun bat honetan Bilbon hariko dela esan ezin, Gorka Orbizuren kontzertuaren aurretik jotzen, beraz, inork sarrerarik badu, zeia agortuta daude, jakin halko duzuela, esan ezin formato akustikoan bertan entzun. Ez esan barruen baita agortu direla Fermin Muguruzaren kontzertuko sarrerako izeko 9etan naizeko arpide donentzat behintzat uste dut goizeko 9etan zela, eta 9etan agortuta zeuden. Hau da, segundu batzutan agortu dira. Hau marka. Hemendik txatean esan digute, animo kuadrilla Txema Solana Arrondok, eskerrik asko. Bueno, animoak eskertzen ditugu, baino kategorian gaude, ez pentsa. Pentsa zein ondo gauden, atzo esan genuela, Parisen, croissant croissant lasterketa, kafe eta horrekin eta bandejatan da nola ibiltzen ziren zerbitzariak Parisetik, eta egin genuen alako, ez dakit, hausnarketa, ze goxo jango genuken oraintxe croissant frantziar bat, gaur entzule batek ate-atarian utzi dizkigu croissant batzuk, beraz, animatzen zaituztego entzule zareten horiek gure nahi horiek asetzera eta gustora jasotzen ditugu horrelako opariak, croissant hau jateko ere tartetxo hartu beharko dugu. Indiokerak esan du, alkandora polita aritz. Ara? Dotore, egia da. Bai. Gaur dotore etorri naiz, baina ez oitu, ez da normalena, Ea inigo azten den bere alkandora politiak ekartzen, ja, hola pixkatu da berri, bakizu gertatzen den alkandorarekin niritzi gustatzen alkandoraren barrutik kamiseta bat jartzea. Iruditzit, alkandorak behar duela, ez? Askotan jartzen duzu kamiseta bat alkandoraren. Ez, baina ez horrela, irikita bai. Claro, balin bada alkandora formato txaketa egiten ari den hori ez, kamiseta bat duzu barruan irikia eta alkandora gainetik, hori bai gustatzen zait, hori erabiltzen dut. Baina alkandorak, nik uste, gehien bat, indiokere gustatzen zaizkion alkandora horiek dira alkandora itxiak, erabat jaztekoak. Eta etzi gustatzen alkandoraren barrutik itxia doanean kamiseta bat eukitzea. Naiz eta piko kamiseta izan, beti sentsazioa daukat alkandora dela azalarekin harremanetan egoteko. Orduan, batzutan hotz egiten du alkandora soil batekin aritzeko, baina laister hasiko da alkandoren demorali indiok erezkezkatu. Gorkak esan digu egunon, aspaldikok, ze polita ostiralean zetaken kontzertua. Ara, hori ere bai. Gorka, leku guztietan zaude, sarrerak lortu dituzu, ezta? Muguruzaren kontzerturako. Zalantzarik ez dut egiten. Ikaragarria di ikusi aldezute kultur zasten logoa. Bai, atzikusi genuen, logo berria. Ni naiz enteratu. Ez gure artean aritu ginen, esan ez oira, Gorkak badu logo berria, eta bai. Gorka, oso ondo ari zara lanean, euskal kulturak behar ditu horrelako espazioak sareetan, jakiteko zer gertatzen den, zer dagoen hemen zu txikian. Arratsaldeko planak balima dituzue, oso ondo, baina goizeko plana izan da dila bigarren kafea gurekin entzutea urrengo minutuetan zientzia giroan murgildu behar dugu, segituan agurtuko dugu, Izortze Santin gure kolaboratzailea. Piskat topikoetara jodut, zientzia zitze egiteko eta gure zientzia ditua aurkezteko Coldplayen The Scientisten bila hitu naiz. baina tira, horrela sortatu da, eta zer egingo diogu. Izortze Santin dugu gurekin aspaldiko partez, esango nuke bintzat, niri dagokidanez. Uste dut hori da, kanpoan egon nintzen tarte horretan ere, ez genuela bat egin, baina zuek egin zenuten. Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika eta biologia molekularreko irakasle eta ikertzailea, eta bigarren kafeko kolaboratzailea. Dagoeneko gurekin dugu, Izortze, egunon? Kaixo, egunon. Zer modu zaude ondo? Ongi, nekatuta, baina ongi egia esan. Egia esan, nik askotan pentsatzen du, nire bizitza astindu xamarra dela, bidaiak, kontzertuak, grabazioak, gauta beste, baina Izortze Santinen agenda ere, ez da makala, Ez da, segia esan da, lanpetuta ibili naiz azkenengo 2 asteetan bai.
Tira, baizorterekin hainbat gai jorratuko ditugu gaur, urrengo minutuetan, eta tira, aukera badugu denak, eta bestela, beti bezala, gairen bat geratuko zaigu hor, pixkate urrengorako, baina, bueno, bada berri kezkagarri bat, Nature aldizkariaren bidez berri izan genuena, eta beste edabide batzuk ere, honen berri mandute gazti gripea estatu batuetan behietara iritsi dela izortze, eta bueno, diot kezkagarria dela honek izango dituelako, ez, bere ondorioak eta pixkate nolabait osasun globalean ere alako kezka, ez? Bai, hala da, ez? Ez dut katastrofista izan nahi, ez? Zientzialariak, esan behar gara, zuhurrak eta ez? Baina egia da, badaudela zenbait aditu, zenbait ikertzaile honetan lan egite dutenak, esate dutenak, segurazki gizakiok pairatuko dugun urrengo pandemia, hegazti gripetik etorriko dela, ez? Orduan, argi dago, hegazti gripea nolabait evoluzionatzen joan dela, hasiera batean, izenak esaten duen bezala, hegaztietan bakarrik aurkitzen zen, ez? Baina orain ja dela urte batzuk, ikusi dugu nola, virus honek ugaztunak infektatzeko gaitasuna garatu duen, ez? Orain dela urte batzuk Galizian pisoi etxalde batean egon zen agerraldi bat, pisoi guztiak hile izan behar zituzten, eta orain, estatu batuetatik etortzen zaizkigu berri hauek, ez? Behietara iritsi dela, eta, estatu batuetako zenbait estatuetan ikusi egin da, behien artean virus hau zabaldu dela, eta, hor da torkezka, ez? Nola den posible gaztietan agertu hoi den virus batek, ugaztunetara pasatzea, lehenengo gauza, eta gero ere oso garrantzitsua da ikustea ere, ugaztun hoien artean transmisioa nola ematen den, ez? Berez gizakietan ere agertu daiteke, ez da bat ere ohikoa, hori ere azpimarratu egin behar da, ez? Bakarrik hegaztiekin lan egiten duten pertsonak izan dezakete arriskuaz, ezkenean, virusa gorotxetan edo sekrezioetan eta egoten da, eta hori ikutzen baldin badugu, gaixotu gaitezke, orduan ez da ohikoa populazio orokorrarentzat. Uste duzu izortze, uste duzu, COVID-aren ondorioz beldur gehiago sortzen dutela horrelako albisteek? Hau da, COVID-aren hasieran aipatu genuenez, xaguzarra zela, eta gero gizakiak, eta gero mundu mailan, eta pandemia batetaz hitz egin genuen. Orain horrelako, agian lehenago albiste hauek, bai zientzia komunitatean, alarmak txikiak sortzen zituztera, baina orain agian orokorragoa dela, eta albiste hauek jende gehiagorengana iristen direla, beldur gehiago dagoelako? Nik uste dut baietz, ez? Azkenean, pandemiak oso ikutuak utzi gintun, ez, jendeak oso gaizki pasa zuen, oso gaizki pasa genuen danok, eta orduan horrelako berriak entzuten ditugunean, noski, burura etortzen zaigu, temoraldi horretan pasa genitunak, ez? Gainera, jendeak ere informazio gehiago dauka, nola baita esateko, ez? Ez dut esango adituak bilakatu garenik, baina, poliki joan gara gauzak ikasten, ez? Eta jendeak informazioa daukana, konstienteagoa da zer gerta daitekena, ez? Orduan, nik uste dut baietz, jendeak olako berriak entzuten dituenean, pixka bat beldurtu egin daitekela, ez? Baina egia da, ere, argi hitz egin behar dela, ez da erreza, gazti gripea gizakietara iristea, oso kasu konkretuetan eman da horrelako transmisioa, baina, da zerbait vigilatu behar dana, hori argi eta garbi, ez? Batez ere esan dudanagatik, ugaztunen artean transmititzen hasten denean, orduan hor, erreztasun gehiago lortu dezake birusa ere, ugaztun batetik gizakietara pasatzeko. Orduan, vigilantzia epidemiologikoa ezinbestekoa da, hori argi dago. Horregatik igual izortze dain garrantzitsua ikertzea, ez, nolakoa izan den zientifikoki edo kutsadura hori, ez, azkenan pista batzuk emango dituelako transmisioaren bidearen inguruan, eta horrek ere, urrengo bideoiek oztopatzeko edo pistak emango dizkielako ikerlari pentsatzen dut, ez, horregongo dela zer ikasia edo. Izan ere horretan ari dira estatu batuetan, ez, jakina erute behien arteko transmisioa nola izan dan, ez? Ez da berdina, behi bat kutsatzea, kutsatuta egon daiteke gorotz batekin kontaktua dakalako, edo gainazal kutsatuekin kontaktua dagolako, edo, adibidez, airetik transmititu egin delako, ez? Azkenean transmisio airetik asko zerrezagoa izango litzateke. Orduan, hortan dabiltzate. Eta batez ere ikerlariek esatuntzena da, virusaren genoma kontrolatu behar dela, ez denolako mutazioak ematen diren prozesu guzti honetan,
Ze, bueno, mutazio horiek eragin dezaketelako gizakietara errestasun handiagoarekin pasatzea. Eta daukatena oso arrisku bezala da, birus hau txerrietara pasatzea. Hau irakurri nunean, ez nekien, baina antza txerriak gripe virus mota ezberdinen ostalaria dira, bai? Orduan, gizakiok izaten ditugun gripe virusara ere txerriak infektatu ditzake, orduan beldur dira, hegazti gripearen virusa eta gizakiaren gripearen virusa elkartzea txerrietan, hor beraien genomen arteko nahasketa bat gertatzea, ez? Eta horrek virusari bantaiak ematea, hain zuzen ere gizakiak errezago kutsatzeko. Orduan, esan bezala, ondo aztertu, ondo vigilatu eta ikusi zein dan honen evoluzioa. Tira, adi egongo gara, eta pentsatzen dut horrelako evoluziorik edo ematen baldin bada ere, helduko diogula gaiari, baina printzipioz, esango nuke izortze, hor, kontuan uki beharreko berri bezala utziko dugula, eta ez ikarraizko alarma sortzeko notizia modura, baina, bueno, esan da bezala, ez adi jarraitu beharrekoa, eta ipatu ditugun variante horiek, baldintzaiek ematen badira, akaso gaia arriskutsuago edo konplexuago bihurtu daitekela, ez? Bai, hori da. Besterik gabe, tentu zibili, kontrolatu eta ikusi nola evoluzionatzen duen. Tira, hau ez da berria, baina uste dute, badaudela, ez, politika berriak egiteko beharra, gure atmosferaren, gure arnasten dugun airearen kalitate edo kontrako, ez, edo kutsadura mailaren eta biriketako gaitzen eta zehazki minbiziaren artean, ez, eta hemen, horrelako, ez dakit, politika eta patroi batzuk edo ari dira planteatzen izortze, uste dut, akina den zerbait behingoz behar bezala defendatzeko, ez? Bai, hori da, ez? Pandemian zehar asko preokupatu ginen barnekaldeko aire kalitateari buruz, bai? Baina, gero eta gerikoa da, kanpoko aire kalitatea ere kontutan eduki behar dugun zerbait dela, ez? Badakigu gaixotasun askorekin erlazionatuta dagoela, aire kalitatea, eta azkenengo ikerketen arabera, badirudi aire kalitatea eta minbiziaren arteko erlazioa argita garbi konprobatu dela, ez? Denok biriki minbizian pentsatzen dugunean, pentsatzen dugu, erretzaileetan, ez? Nola tabakoak, minbizi mota hau garatzeko probabilidadea nola emendatzen duen, ez? Baina gutxitan pentsatzen dugu, eta airearen kalitateak zen olako efektua dauka minbizi honen garapenean. Eta ikusi egin da, airean dauden zenbait partikula, eta hau aspaldian ikasi nuen ere, baina badaude partikula batzuk PM deitzen direnekoak, esekita daudenak airean, PM10 eta PM2,5 dira minbizi eta beste gaixotasunekin gehien erlazionatu dienak, eta hauek dira 10 mikrometro baino tamaina gutxiagoa dakatenak, edo 2,5 mikrometro baino txikiagoa dien. Hauek arnastu ditzazkegu. Bai PM10, bai PM2,5 arnastu ditzakegu. Eta PM2,5 horiek hain zuzen ere, iritsi daitezke birikietako albeolotaraino. Bai, eta ikusi dena, partikula hauek oso eragin txarra dituztela gura osasunean eta minbizia eragin dezaketela. Ez da zerbait berria, hau da zerbait bagenekiela, baina poliki, gero eta evidentzia gehiago ditugu horren aldekoak, eta niok esan duen bezala, neurriak jarri behar dira martzan, zuzen ere gure aire kalitatea hobetzeko. Izortze, inork hau gaizki ulereztezan, ze akaso erretzailean baten pentsatuko zuen, pentsa beti tabakoarekin sartzen zarete, eta azkenean, kontaminazioa kutsadura da, kutsadura da, biriketako minbizia sortzen duen, bigarren arrazoia. Hori da. Puntu horta egitsi dira. Lehenengoak jarraitzen du izaten tabakoa. Jarraitzen du izaten tabakoa, bai, eta, baina kutsadura hau ere, eragina dauka, bigarrena da Europa mailan. Eta gero bat daude beste aldagai asko, ez da bakarri tabakoa eta kutsadura atmosferikoa, baitaren mutazio familiarrak existitzen dira, biriki minbizi mota asko daude. Baina tabakoa, da lehenengo arrazoia, eta hori ere azpimarratu behar dugu. Izan ere, gure ondoan norbei daukagunean tabakoa erretzen, eta
lotu nahi dut terrazen kontuarekin, horrek ere inguruan dauden pertsonen osasunean eragina eduki dezake, bai? Eta hori ere garrantzitsua da aipatzea eta horretaz kontziente izan behar gara. Pentsa, eta hitz egiten dugu terrazetaz, eta ados nago Izortzerekin, askotan esan dut ez bakarrik kaltegarria, ja nazkagarria gerta daiteken, gozaltzen egon eta ondoko mailan terrazan norbait zigarro bat edo puro bat erretzen egotea. Jo lehenguan lagun batek kontatzen zidan, bazibiela Donostian elkarte gastronomiko baten bila, bera elkarturtako kide izateko, baina bi ume txiki ditu eta nahi du topatu elkarte bat nun ez den erretzen. Eta ezinezkoa da. Eta are gehiago, ze gertatzen da, elkarte batzuetan, bai errespetatzen omen dute, umeak baldin badaude, ez erretzea. Baina orduan zer egiten dute debekatu umeen sarrera arratsaldeko 8:00 aurrera. Eta hau, iruditzen zait, badala gai bat, benetan, Jaurlaritzak aztertu beharko lukena, ze hori ikaragarrizko hutsune utzi zuen, bere garaian tabakoaren legea jarri zenean, eta oso lege eztabaidatua izan zen, eta tabernetan ezin erretzea, orain terrazen gaia dago horre jokoan, baina are garrantzitsuago iruditzen zait, elkarte gastronomikoetan, balizko askatasun horretan ez ustea, ze uste dut askatasunaren ulermen oso traketxa dela pentsatzea, ez, norberak aukera dezala erre nahi duten edo ez. Eta azkena elkartetan ikararezko liskarrak sortzen dira, erretzearen kontura, erre behar den, ez den erre behar, ea nahi honek esango didan ez erretzeko, umeek ez badute tabakori nahi ez daitezela etorri. Pentsatzen dut horiek argudiatuko dutela, nola jatetxeetan ezin dudan erre, eta hori lortu duzu, ez? Ez erretzaiek lortu duzu hori, behintzat hemen utzi dazu erretzen, ze beste leku guztietan ezin dut. Pentsatzen dut hori izango dela, beraien. Baina elkarte bateko ez erretzaileak pairatu behar du gainontzeko lekuetan ezin erre horren ondorioa. Osabat. Pedagogia handia egin behar da, oraindik ere, barkatu, pedagogia handia, ze, hori betikoa, datuak argiago erakutsiko bagenitu edo argiago azalduko bagenitu, segurazki jende gehiago kulertuko luke. Nire galdera edo nire harridura, legeak ez du kubritzen elkarte gastronomikoetan erretzearen kontua? Legearen, hor bi lege gontziran, ez dut asko sakonduko hemen, baina lehenengo legean airean geratzen zen, zer gertatzen zen leku pribatu, erabilera pribatuko leku publiko, eta hor badaude kontzeptu ezberdinak, eta azkenean lege batek esan zuena zen, elkarteak aprobatzen baldin badu erre daitekeela. Zer gertatzen da, elkarteetan erretze tradizio handia egon dela, gerora hau aldatzen duan enean ere hor liskar asko sortzen direla, nahi ez diazu esango ezin dudala erre, legea behin aplikatuta ere, ez da erreixa, orduan, uste dute, batetik Jaurlaritzak lege ikuspegi batetik hau kubritu beharko lukela, baina gero pedagogia handia dago egiteko Izortzek dion bezala, ze lege hori bete beharraren ardura hori ulertu behar da. Eta batez ere uste dut, adinez txikikoekin, are gehiago, babes hori eztabaida ezina da, eta uste dut ezin dugula mini apartheid bat sortu, eta ez aurrak ezin dute elkarte gastronomikoan sartu, batzuk erre egin nahi dutelako, eta aurrak egoteak hori ukatuko lukeelako. Eta uste dut hemen badagoela ardura utzikeria bat, eta ulertzen dute. Sistema legegilean beste 1000 kontu daudela, baina lege hori egintzenean hor zulo bat utzi zen, eta zulo hori noizbait konpondu beharko da. Bere kabuz ez delako konpontzen ari. Eta tira, desbideratu gara pixka bat. Garrantzitsua dara. Haize kutsaduraz ari ginen, eta tira, haize kutsadura da, esan da bezala, airearen kutsadura barkatu, birika minbiziaren bigarren arrazoia, eta ziurrenik, hau azten joango da, gure kutsadurak kontrolatzen ez baditugu Izortze. Baitzen dituzun partikula horiek guztiak konzentrazio gehiagotan gure demografia ere hiriburuetan bizitzeko joeran baldin badugu, are jende gehiago izango dugu esposizio horretan, ez? Hori... argita garbi. Begiratzen dutenean aire kutsadura Europan adibidez, aire kutsadura altuena daukaten lekua dira hiriguneak, logikoki, ez? Eta Europan populazioaren gehiengoa hiriguneetan bizi da. Orduan argita garbi hemen, berriro ere legea jarri beharko dira, ez? Nolarbait, araua jarri beharko dira, poliki-poliki airean daukagun kutsadura hori jeisten joateko. Ez bakarrik minbizia sortzen duelako, bestelako gaixotasunekin ere erlazionatuta dago. Arnaz aparatuko gaixotasun gehienekin, ez? Asma eta bar ere erabat erlazionatuta daude honekin. Orduan ikuste dut, ari dela lana egiten horretan,
baino aldaketa klimatikoaren aferan bezala, hemen ere nik uste dut turboa jarri behar dugula eta poliki-poliki o askar-askar arautzen joan, ez? Kalitatea nolabait hobetzeko. Tira, uste dut hor badagoela, beste zeregin garrantzitsu bat, kutsadurari dagokionez, eta honen kontrolari dagokionez, eta honei ere, berri honi ere jarraipen ematen joango gara, baina badugu azken gai bat izortze, eta uste dut hau ere oso interesgarria dela nolabait, aurkikuntzan modura edo plazaratu dezakegulako, eta uste dudalako emango duelako bidea, aurdun dauden emakumeen bizi kalitatea edo nolabait akaso etorkizunean aldatzeko. Kontua da badagoela, goralea sortzen duen, aurdunaldian goralea sortzen duen zerbait, eta proteina hori fetoak sortzen duela ikertu dutela, eta hortik aurrera pentsatzen dut zabaltzen dela, ikerketa espazio bat izortze. Bai, oso interesgarria da, ez? Zuk esan bezala, gora nahi hori batez ere aurdunaldiaren lehenengo hilabetetan markatu, emakumeen bizikalitatea asko txikiagotzen du, ez? Eta ikusi dana da, badaudela emakume batzuk GDF-15 genean, GDF-15 geneak hormona bat sortzen du, eta hormona hori erlazionatuta dago gora nahiarekin, ez? Badaude emakume batzuk gene honetan dituztela aldaera genetiko batzuk eragiten dutela GDF-15 gutxi ekoiztea emakume horiek, bai? Orduan zer gertatzen da ordun geratzen dienean? Gora nahia haundia dakatela eta botaka egiteko joera haundia dakatela. Eta esaten zuten, nola posible emakume hauek aldaera honekin GDF-15 gutxi ekoizten baldin badute, horrelako sintomak garatzea aurdun daudenean, ez? Eta orduan ikertuz, ikusi zuten, GDF-15 proteinaren ekoizpena, bai, fetotik datorrela, baina baita ere plazentatik aurdun gaudenian, bai? Orduan esan dezagun, emakume hori pasatzen direla maila oso baxua izatetik, aurdun geratzen direnean maila oso altuak izatea. Eta orduan, esan edagun ez daukatela denbora nolabait ohitzeko, bai, GDF-15 kontzentrazio altu horietara. Eta horrek eragiten ditu, hain zuzen ere, gora nahia, oka egitea, eta bar. Normalean, ez da larria izaten. Emakumeen 80% edo izaten ditu olakoak, baina 3%, gutxi gora bera, botaka egiteko joera oso maiz da. Eta orduan pixua galtzen da, deshidratazioa ematen da, ez? Eta orduan pertsona hauetan garrantzitsua da kontrolatzea, eta iok esan den bezala honek irekiten ditu ateak, tratamendu bat nolabait garatzeari, ez? Emakume hauei aurdunaldia baino lehen GDF-15 proteina emango bagenie, poliki-poliki ohituko joango lirateke kontzentrazioietara, eta orduan aurdun geratzerakoan ez lituzkete horrelako arazorik izango. Orduan, berri ona da aurkikuntza hau. Logika izortze izango zen alergia baten antzeko, ez? Alergeno horren presentzia gorputzan, nolabait baretzen duela reakzioa. Hori da, bai? Ohitzen zara poliki-poliki proteina horretara, eta orduan aurdun geratzean, fetoa hasten denean, proteina hori ekoiztezu nola baia ohituta zaude, bai? Orduan horrek, lasaituko lituzke sintoma horiek. Izortze Santin, plazer bada, gaur ere eta beste hainbatetan bezala gurekin aritzea, gurera hainbat zientzia inguruko gai ekartzea, eta gaurkoak ere alakoxeak izan dira. Agurtu bartzaitugu, baina tira, aste gutxi batzutan berriz ere helduko diogu gure ohiko hitzorduari. Bai, ondo segi, aio. Eskerrik asko Izortze Santin agurtu berri dugu, Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika eta biologia molekularreko irakasle eta ikertzailea, eta naiz irratiko kolaboratzailea urtetan, eta aurrera egin behar dugu segituan, azken ordukoaren bila, goizeko 11ak ere hortxe dauzkagulako, Oñatz Aizpuru lankidea, dagoeneko estudio zentraletan. Oñatz, egunon? Egunon bai entzule guztiok, egunon bigarren kafeako lagunok. Gaur biztan denez, Bara Bizkaia eta Gipuzkoan albiste nagusi, hauteskunde ostean batak eta besteak esandakoak, eta kasu honetan Andoni Ortuzar eta Arnaldo Otegi aritu dira lehen orduan elkarrezketa ezberdinak eskaintzen. Arnaldo Otegik esan du normalela izango zela Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskal Herria Bildu deitzea, bera delako bigarren indar politika, momentuz ez dagoela komunikaziorik zentzu horretan, hirugarren indarrarekin hasi direla hitz egiten, eta herri mandatuaz, alternatibaz hitz egin du Otegik. Baina uste dugu Pellok ordezkatzen dula alternatiba bat, gobernantza alternatiba bat,
Pellok ordezkatzen dula mandatu herritar horren nolabaiteko bere ordezkapena, bera fideltasun guztia mantenduko du egin den hausnarketa horrekin, hau da mandatua oso garbia dela, baina ikusi behar da, lehenengo ikusi behar dugu, momentu honetan Imanol Pradalesi tokatzen zaio lideratzea, nire uste ronda bat, hasi beharko zena hitz egiten bigarren indarrarekin berak dituen eskaino berdina dituena. Ematen du hori ez dakit egingo duten eta hasi direla ja negoziatzen zuzenean Alderdi Sozialistarekin, hirugarren indarrarekin. Beraien autua da, baina gu horren itxarotean gaude. Ikusiko dugu, guk eskua zabali daukagu, hitz egiteko, baina momentuz ez dute deitu. Deitzen baldin badute gu jongo bera. Hori da, Oteik adierazi duenak, besteak beste, estatus politiko berriaren bueltan hitz egin du, eta nolabait aukera lehioa zabali dagoela Espainiako gobernuan dio, logikoena dela Euskal Herrian estatus politiko berria adostea, eta gonbidapen egin dio Eusko Alderdi Jeltzaleari egoera baliatzeko urrats bat emateko estatus politikoan, eta gero elkarrekin Madrila proposamen propioarekin batera joateko. Bai Araba Bizkaia eta Gipuzkoan, eta baita Nafarroan ere Hego Euskal Herrian guztiek batera estatus politiko berriaren inguruko proposamen bat egiteko. Entzun duzue nola Arnaldo Oteik adierazi duen, Eusko Alderdi Jeltzaleari esanaz, berari deitu beharko liokela lehenik eta behin, Andoni Ortuzarrek jeltzaren apustua Eusko Alderdi Jeltzalearen eta PSren programak uztartzea dela lehenik eta behin elkarrekin gobernatzeko biztan da erakunde askotan dituztela, aipatu bi alderdi hauek akordioak, eta momentuz badirudi horri eutxiko diotela, zenbakiek momentuz ematen dietelako. Andoni Ortuzarra entzungo dugu Bilduri deia eginez. Bilduk ulertu behar du bigarren indar politikoa dela. Eta bigarren politikoa denez, parlamentuan jaurlaritzan egongo gara elkarrekin eta gure disposizioa da paktatzeko eta akordioak lortzeko ahalik eta akordio zabalenak. Baina hortarako Bilduk ere bere lana egin behar du eta bere posizioa malgutu. Hor beraz, posizioa malgutzeko deia eginez, baina momentuz, bere bidetik jarraituko dutela nabarmentuz. Azken aipamen bate, kasu honetan esan, Gasteizko Mercedesek produkzioa eten egingo duela gaurtik hasi eta maiatzaren 6 arte merkatuaren beharretara egokitzeko dela dio zuzendaritzak 13 eguneko etena arlo guztietako langilei eragingo die. Zuzendaritzak dio eskari kopuran jaitsierak daudela eta arrazoi teknikoak daudela eta horregatik produkzioa tarte batean geratzea erabaki dutela Gasteizko Mercedesen. Hau beraz kontatzeko genuen guztia lagunok. Eskerrik asko oinea Zaizpuru, eguerdiko 12etan, informazio gehiago hemen naiz irratian, orain, barkai guzti, baina kruasana jateko ordua da. Zuzena. ¡Qué festín! Un banquete de postín. Ahí está el servilleta. Pena bada gure redakzio erdiak ezin duela glutena jan, baina tira. A ber, baina azalpen bat behar dut nik. Osea, zergatik agertu dira. Bai, zuk azaldu. Zula honuko esiko dut azaldu. Nik ezokat azalpen, osea, ni azalpen eskiari naiz. Azalpena eman dut, zuzenean. Da, nola atzu hitz egin genuen kruasanei buruz gaur kruasanak ekarri dizkigute? Bai. Joder. Hitz egin dezagun... Eskatu milioiak. Edo kroketakin nahikoa. Kroketa... Zan ambiziosa, goiuri. Hori pekatua da. Tira, entzuten ari zareten hau, Maialen teia bidea da, Maialen, egunon? Egunon. Zuk ezin duzu kurasan ikan, ez da? Koitxaua. Eta beste indago. Nunca hay quejas, nunca hay penas, si hay cubiertos se les cera. Es que aquí cada cual tiene un truco muy... Hemen gure txata tope daukagu alare, Bueno, tope, txiste oso txar bat daukagu, hemen oso txarra. Hemen ari dira kexaka Fermin Muguruzaren kontzerturako sarrerak lortza ezinezkoa izan dela. Eta Arkakusok esan du, inor ez da joango FM-ren kontzertu da, Fermin Muguruzaren kontzertura, eta irratian entzun beharko dugu FM-an alegia. Wow. Eta irakurri dut eta zut harrapatu. Berak jarri du. Zu beste entzule batek jarri txatean ez, berak bere buruari, bere txistari, eta txista txarra darkakuso, baino tira, oso ondo.
barkatzen zaitugu, ze ikusten dugu oso triste zaudela, ze kexak eta kexakari da, ez dituelako sarrerak lortu Fermin Muguruzaren kontzerturako. Baina hemen diote bigarren data bat edo ongote den. Baka, ez, nik egin dudalako txistea Fermin Muguruza dela gure Taylor Swift. Eta orduan, mentxe. Baina ziur naiz baiet zerbait egingo dutela, zerbait gertatuko dela horrelakoetan. Beste Gorka Urbizu bat. Gorka Urbizuren sarrerak ere segituan agortu dira, eta orain Gorka Urbizu Hego Amerikara kontzertuak ematera, agian hori egingo du Ferminek. Hombre, Ferminek Hego Amerikara buelta egingo duela, uste dut ez dagoela zalantzarik. Eta akaso hitz egin marko dugu berriro Zokalo katedralaren plazan nork bete duen gehiago, eta Ferminekan jende asko, jarraitzai asko ditu. Saiatu ari naiz dibarkakusok, kontatu, ea lortzen duzun, ni ere sartu naiz, eta nik ere ez dut lortu, hemen jartzen dit Connection Lost, ze jende gehiago dago hemen itxaron gelan. Eta nik ere nahi nituzke sarrerak, eta ez ditut lortu arkakusasik etara bakarra. Ez kexatu inbeste. Hemen arkakusok esan du Teiabide, ikusi zaitu nunbait hemendik lehenago, eta dagoeneko Teiabidere gure streamingen badugu, egunon Maialen dio indiokerrek, egunon guztioi, Maialen Teiabiderekin txuribeltzeko tekletan murgildu behar dugu, ez dakit zerren inguruan, badakit lehenengo audioa entzun behar duguna, hau dela, eta honek emango digula bidea, arekin hasteko. Badakizu ezin dan abesten dauna. Ez. Ideiek ez. Bueno, a ber, pistako dauzkagu, ez? Ze hizkuntzatan ari zen abesten. Hizkuntzatan ez. Erregatik. Nik ez dakit. Ez. Emaio ze pixka gizu. Baina pelikula bateko soinu banda bat etorri zait burura. Vale. Ez dakizuen ordan, Nik ez. Ez, nik baietz pentsatzen non jakingo zenuketela. Enoke nahi binario egia izan, baino oraindik ez dakin eska mutia dan. Interesgarri, vale. Bueno, kontatzea izuet lehenengo ze diskoko abestizia dan. Gogoratzen nola bain dela bi aste jardun nun Yellow Jacketzen inguruan? Bai. Vale, bau da Dreamland diskoko abestitako bat. Summer Song deitzen da. Eta bertako abeslarixa Bobby McFerrin da. Ara. Beraz, argitu dugu zerbait. Bobby McFerrin. Gutil bada. Gizona. Bueno, gizona. Bai. Eta kontua da, ekartzen dizuet gaur Bobby McFerrin, ze oso gauza politxa pasazan abesti honekin. Yellow Jacketzen gidoia eta hori dana prestatzen omitxartian, abesti honekin topatu nintzen, eta esan nun, hau noizkua da, 85. Eta esan nun, bale, venga, Bobby McFerrin 85 eta gizer, da bidali ziten Bang Zoom Bobby McFerrinen diskora. Eta esan nun, aiba, nik disko hau, oainela 10 urtetatik edo ezautzen dut honezkeo. Eta zein izan zen nire sorpresa, Bang Zoom diskoan, Yellow Jackets kolaborazioa dagoela. Aera. Eta esan nun, bueno, hau, inin berda. Osea, bai. Beraz, loturak egin zintuen zu, edo loturak bera lotu zen. Ez, kontua, kiston sorpresa hartu nula, ze oain dela 10 urtenek diskori ja gustatzen zitzaiten, baina nik enekin Yellow Jackets zehola diskortan parte hartzen. Baina pila bat gustatzen zitzaiten, de hecho, Bobby McFerrin disko denetatik eixen gustatzen zatena da. Eta gerora urte askoz beranduago Yellow Jackets entzun detenean, Yellow Jackets gustatu intzait. Orduan, baina nik enekin ja urte batzuk lehenago gustatzen zitzaitela. Marabila iruditu zitzaiten. Nontaz, itzein berde bai. Hau Banzum da. Banzum hori da. Diskoko oso titulo arraroak daude diskontan. Bueno, konkretuki hau da Bang, nola esaten da... Esklamazio ikurra. Hori, esklamazio ikurra, eta gero zoom, ez dut pentsatzen inolako esan nahi berezirik dakanik,
baina ze dana da oso onomatopeikoa. Baina kriston temazo iruditzen zaita bankzun, oso polita, eta nabaritzen da pila bat Russell Ferrante, jalu jaketzen teklista, nola da bilen hor abestizia komposatzen eta abestizia arreglatzen da asko ze ederra baiten da pixkat sofistikatuago. Igozazu pixkat. Eta oso lasai, oso alaia, no sé. Bobby McFerrinen datu batzuk, pixkatu bikatzeko. New Yorkekoa da? Zer pasatzen da, Inigo? Inigo, mesedez, irratian gaudela. Baina, elbi horrek, eltxorrek... Zinda jarraitu. Ziztatuko nau. Eta txaloka, eta... Txaloak tempoan zeuden, eta kasun jertze lodiakin, benetan pentsatzezu, ziztatu ingizula. Oraintxe, ia jandut? Barkaida zu, oraintxe, zuek eltxoba bazenut inguruan, edo, zer esanik ez, arma bat balego, saioa gelditu beharko genuke, eta nina bilemen, nire kasa... Zergatik, zeitxik. Barkatu. Ekarri urrengo batean arma bat, eta jarri mailan. Egisa da, aurrekoa... Ekarri nondik ekarriko dugu. Zapatuan listor bat sartu zen nire gelan da Jesukizun pifostia montatu non. Hori ba, eta goiuri ikusi nik inoiz arma batekin, nahiko festan. Gezurra. Bueno, esan bernun, hasta aquí bat esan bernun, baina isildengo naiz, ze ondo da reprimitzia batzutan norberan burua. Gaitasun bada, ez dauka jende askok, Bueno, bira, ni gai naiz ikasten kontentzioa. Venga, guazen New Yorkera. New York. Bobby McFerrin bertan jaiotakoa da. 1950ko martxoaren 11an, alegia, 74 urte ditu ja. Osa, ja, nik uste, ez da gizela konbentziutan egon gaztio zala. Ze beti iruditu zait gizon gazte bat. Baina ez, aitona... Gogoan dute bere bideoren bat, ja pixkate, bueno, ia ondo zurituta, bizarra zurituta. Bai, baina, bueno, ikuste dituzu eskola, eta zatezu, bai, itxu 50 urte. Ba, ez? Egia da Morgan Freeman bezalako aktore batek adibidez, ia oso txurizuela oso gazte, eta urte asko egin dituela horrela. Eta, ez dakit. Ba, bai, bueno, en fin. Guraso abeslariak izan ditu, biak, bere aita baritonoa zan, eta bere ama sopranoa. Eta bere aita konkretuki oso baritono garrantzitsua, eta historian, batez ere, afroamerikarren historian garrantzitsua, izan zelako lehenengo baritono afroamerikarra, edo beltza, Metropolitan operan parte hartzen, gainera Porgian Bez operakin. Ezagutzen dugu zein opera den, Porgian Bez? George Gershwinen opera, jazza eta klasikoan hasten dituna. Summertime and the living it's easy. Bertako aria bada. Horrela bai? Opera hortan parte hartzen du, eta izan zen lehenengo afroamerikarra parte hartzen. Eta bere ama sopranoa, izan zen, irakasle nahiko garrantzitsua, hainbat college hauetako prestigiosotan. Hau beti oso garrantzitsua izaten da, bereziki hamarkada zehatz batzutan, ikusten duzunean norbait nabarmendu egiten dela musikaren munduan, horrelako datuak jakitea garrantzitsua da, ez da berdina izatea, zure aita izatea baritonoa ama sopranoa, eta ezik eta musikala duzuna eta etxean entzun duzuna edo hezkuntza baita jasotzen duzuna desberdina da, beraz, batez ere hori da, eta testu inguru guztitan edo talde sozial guztitan musika akademikorako sarbidea ez delako eskubide bera, eta sortzen dira arrakala batzuk, beraz. Eta urte batzutan, ez da berdina, 2000an jaiotako abeslari bat edo 50ko hamarkadan jaioteko artista bat. Hori da, eske, kontuan eukitza hori, nahiko familia aldortatik, bere gurasoak, kontuan eukita estatu batuak diala, eta afroamerikarrei ateak itxi zitzaizkiela urte askotan, bi gurasoak lortzea posizio oso altua, esan nahi du, benetan estelentziatik jaiotako pertsona dela, ez? Eta, precisamente, goiurik esatezuena, eziketa klasikoa jasozun, pianista zan, de hecho, eta txikitatik, gaina hori, eziketa klasikoa ordea, gerora jazza ikasi du, komposizio ikasi du, eta zuzendaritza. Zuzendaria da, orkesta zuzendaria. Hori, niretzat izan zen sorpresa handiena zenekin zuzendaria zanik. Baina, bai, zuzendaria. Eta, 27 urte zitula, erabakizun, niko haindak dena dina,
erabakizun abeslari izan nahi zula, jatzula nahi gehiago, oza, pianoa jotzen jarraitu du, noski, baina bera abeslari izango zala. Ez gurasoak imitatzea aldera, baizik eta bera abeslari izan nahi zula, eta berak visualizatzen zuen one man show bat, bera estenatoki gainean, mikrofonakin da beste ezer. Eta hori kontzeptu bat izan daitekela eta kontzertu bat izan daitekela. Eta ez dela gehiago behar, ez? Eta hortik, pues, gaur arte. 82an kaleratu zuen lehenengo diskoa, 32 urtekin, Bobby McFerrin deitzen den diskoa. Bira, disko guztietatik da gutxien gomendatzen dizueten. Ez dakit, iruditzen zait, dauzela gauza asko mai gainean, baina oraindik ez daola definituta nordan Bobby McFerrin da, nik uste interesgarri diala gainontzeko danak. Justu lehenengoa igual ezain beste. Baina, bueno, entzun nahi bali maizue. Eta ordundik, 10 Grammy sari irabazi ditu, 3 Don't Worry Be Happy gatik, ze orain ja badakigun ordan, ez? Don't worry. Be happy, hori da. Baina, bueno, entzun dezagun The Garden, dala hirugarren diskoko abesti bat. There was fire, there was rain. There was talking, there was shame. Dena hotxarekin egin dago? Bai, hoi da komentatu behar nuna. Euriare bai? Bai, igual, bai, Oskalo, ze gizon honek dedo zerretzen du. Bobby McFerrinen hautzen ezagurriak nahiko deigarriak dia, esan ino, ez esan bertzen. Ez bai, batez ere zalantzan nuela, hori uste dut ezetz, baina izan ziteken ez da gir, baina bajuarekin, hor bera jizten danean dudan nuen bera ote zen edo etzen, eta horregatik. Beste guztia nahiko, ez, ahots giroko harmonizazioa da, eta dena, bueno, timbrika hortan dago, baina ondo bera jaizten da baju hori egitea. 4 oktaba ditu, bera hotzian. Pianoa ikendu izkiozu albotako 2 oktaba, eta beste guztia. Eta beste guztia Bobby McFerrin da. Bai. Pasada bada, oza, hori ja da virtuosotik aratago dijoana, oza, da gaitasun fizikoa, eta gainera segurazki topatua, landua, eta soinu horiet danak topatu ditu. Hori izan behar nizun, ez da bakarrik tesitura, ez? Da sonoridadea, ez? Ahotsaren kolorea, kolore ezberdinekin jokatzea. Baju hori, igual ez da, abez batza batean baju batek egingo luken baju estandar bat, hor badago resonantzia moduko bat, badago kola txiki bat, pixket imitatzen du, ez? Soka baten... Bai, hori da. Kontua da, Bobby McFerrinen ahotzian, ez da bakarrik ahotza besteko, bizik eta soinu efektuak ebai topatzeko, ze beatboxa ere egiten du, instrumentuak imitatzen saiatzen da askotan, nola bai, de hecho badaude grabazio batzuk nik zalantzak edetena, en plan, biola bat, igual, zelako, hain lehun sonatzen dulako, eta bidana, oza, evidentemente badakizu ahotza dala, ez? Baina esatezu, nola lortu du zelako lehuntasuna agudo hortan, ematen dula ez dala ahotsa, dana instrumentu bat. Eta hori da, pues sinceramente, berak esaten du da, pixkat ahotzakin jolastia, oza, topatzia zeure gorputzian, ondau zen soinu horiek, eta edozein modutan zeure musikian integratzia, ez? Nik uste hori dala gakoa. Eta eskat teknikan maizua da, baita, badaki zer dan eskata? Zurekin ikasi genuen? Bueno, nik bazpare galdatu etxen dut. Azerketa. Eskat? Bai. Eskata. Ni klase hortan ez nintzen egon. Esplikatuko etordun. Eskata da, jazeko abeslarizek improvisatzeko erabiltzen duten teknika. Eta esaten dituzte, hainbat silaba ez dagoetenak zentzurik, baina balio dutenak noten artean lotzen joateko, ze askotan erresagoa da Espainiak itxita irekitzakoan notak kanporatzia. Orduan hori da eskat teknika, beste gabe. I'm the scat man, dup, hori abesti hori sonatzi zu? Bai, ez da egiten. Zurra! Bueno, da igual, baina topatzen bali maizu. Ez, baina egia esan, nahiz eta ezagutu... Oso ondo esplikatzen da, abesti hortan zer. Entzun bazenu bezala sonatzen du, ez? I'm the scat man, dup, olako zerbait iten du, ez nago ziur. Baina hor, naiz eta hori ez da jaza, baina oso ondo esplikatzen du zer dan eskata. Baina, bueno, Ella Fitzgerald, jo que se, entzun dana, eta jazta. Entzun dezagun, bueno, itxoen gauza bat, publikoa ere, entzuleak, bere hautsan parte dia, edo bere sormenan extensioa dia. Eta horren adibide, entzun dezagun El Brujo, ze publikoak parte hartzen du Alemanian.
Publikoa top, Bai. Oso ondo mantentzen da. Bai. Hor, kontua da hori, publikoare behar dezula, trebexan marra, ze publikoa galtzen aste bat zaizu, galdu da, ez? Eta hor, ondo aguantatzen dute. Baina nik uste bera irakasle hona dela, Osea, ondo bideratzen du publikoa da, berdunien lagundu iten dute. Eta hau da, bere kontzertutako ja tradizio moduko bat. Osea, hori inin berda. Osea, beak publikoa abesten jarriko, orkestaka abesten jartzen ditxo bezala, gero bukaeran itzen goizut horren inguruan. Baina, bueno, zer egin du Bobby McFerrinek Don't Worry Be Happytaz gain. Ze, mundu guztiak nik uste horreitxek ezagutzen dula, baina eske gizon honek baditu igual 20 piku disko bere gain, eta hori zerbait da. Pop, jazz, munduko musika eta klasikoan aztegatik inda handixa, eta ahotza baliabide bada musika egiteko, berdin dio zein generotan zein kategoria berdin dio. Kontua da, 100% bakarkako zuzeneko lanak eitzen lehenengoa izan zala, eta gerora bere ahotza erabili du pista ezberdinetan, adibidez Jacob Collierrek iten duna. Bueno, pues Bobby McFerrinek intzun hori ja 80ko hamarkadan. Jacob Collier super guapo da, hori da, meritorik kendu gabe. Osea, kiston musikarixa da, eta batez ere harmonian frikixak gehanentzako, izan da, como, eskerrik asko bargenun Jacob Collier bat. Baina, publikoa besten jartzen du nian, ja, bazeon gizon bat hori, 80ko hamarkadan etxentzuna. A ber, dena asmatuta dago, Hori da, osea, jazta. Orduan, pues bueno. Zena, ze begiran, viral eginda, no sé qué. Bueno, baina iturtu bertzaio hori ere, bai, Bai, baina dena dago asmatuta. Investigatu pixkat, ez dakit. Nik ez esaten gaur egungo musika ez da nik entzun ber, baina bai, inberda beti atzea bidai bat musikakin nik uste. Bai, baino... Ze guztiak daka jatorri bat. Bai, noski. Eta uste dut, zoritxarrez bagodela puntu batean non asmatu inork ez zuen ezer asmatuko ja. Ja. Horregatik diot, dena asmatuta dagoela, baina horrek ez diezagula kendu gaitasuna sorkuntza berrietaz gozatzeko. Batez ere, kalidadea balin badago, ez da, Jacob Collierren lan batzuk eta zuzenean abes batzarekin batera egindako, zuk esan duzu, harmonia bokalekin egiten dituen marabila horiek, eta uste dut horri inumon meritorik etzaiola kendu behar. Ze badagor joera batez, atzean norbaitek egin du lehenago, baina akaso hori hobeto ere egin daiteke. Hori da, nik hori esan behar, Jacob Collierrek egin duna da, Bobby McFerrinena eksponentzialera bidali du, ez dakit, harmonia zailagoak, talde handiagoak, osea, pixkat dana extra, mas drag queen rolloa, ez dakit. Orduan, pues bueno, alde hortatik behartzan eta eksperimentatu bertzan eta inda eta egiten dut jarraituko duiten, baina ez dezagun aztu. Lehen horreiten. Bai. Nor badago ez, Beatlesek asmatu zuten popa. Bai, ondo, baina, bai. Ez dakit, beraien aurretik norbaitek egin zituen bestelako lanak hori bideratu zutena eta horra leku eman zutena, edo ez dakit blusa jaio zen ez dakitze estatuatutako hegoaldeko baserri batean, ez? Bueno, bai, baina gero gauz asko egin dira eta oso ederrak eta balio ondikoak, ez? Bai, hori da. Emateizkizuet pare bat disko, 1984 The Voice diska mundiala entzuntazue, ahotsa bakarrik zuzenean, jazta ez dago ezer gehiago. Eta 1986 Spontaneous Inventions, pues, dituluak esaten du, zer dan diska, eta entzuten nahi geana bat. Flipatu ingo ez honekin. Izten da, ino jarri zezu berri gaztiletik, favorez, ze mundiala da. Posible balima dezu. Bai, jarriko dugu berri. Venga, mertzi. Entzute zuen bezala dana etxen du bajua, akompainamendua, melodia, perkua, dana berak bakarrik. Eta ondo sonatzen du. Osea, ez da demora guztien konstante bat izan behar. Osea, hor demostratzen da gauzan eskeletoa ere nahikoa dela besti bat iteko, ez? Mundu klasikoan, nik uste nuna baino lan gehixo indu, eta gehiengoak zuzenekoa dia, beraz, gomendatzen dizkizuet igual YouTubeko zuzenekoak ikustia beste zer baino gehixo, baina badaude hor, 3 diska mundialak diazenak, ze mugak bultzatzen ditu beti. Lehenengoa, 82ko Hash Yo-Yoma, txelistakin, bakigun orden Yo-Yoma. Uste dut baietz, bai. Yo-Yoma izan da historiako txelista honenetakoa. Xavier Casalsekin batera.
mundiala txelista hori. Esango nuke badagoela euskal musikarekin edo euskal herriarekin nolaiteko lotura bat. Zuzendariren batekin egin du zerbait edo badago... Ba, investigatuko dut nik hori. Bai, 85an Paper Music St. Paul Chamber Orkestrarekin eta 86an The Mozart Sessions Txikorearekin. Txikorea pianista, jazzeko pianistakin eukidu betiola aliantza oso luzea, hainbat urtetan zehar. Eta bueno, nahet entzutea Flight of the Bumblebee, danok ezagutzen degula, eta hor ikusiko ez zelako abiladia zen bisak, bai Jojo Ma eta bai Boy McFerrin. Mundiala. Hau hautsarekin egitea zaila da, baina txeloarekin egitea zaila guai dutzen zaite. Takitua, Jau zer da, orduan? Ahotsa o... Ahotsa eta txeloa. Iak. Hemen ahotsa sartu da. Ez tezu entzuten? Orain ez dago? Orain badago. Hor da bil. Bai. Inigo molestatzen ari zen eltsoa bezala. Pixkat. Mundiala. Aurra jarraituko, ze denboak itxigatzat. Jazz fusioan eksperimentazioa da mundu klasikoa jorratzen, jazz estandar klasikoenak ebaien ditu, txikoreakin egin ditu duoak, Yellow Jackets egin diskua daka, eta por cierto, datu bat hor Bang Zoom diskuan, Yellow Jacketsen aparte, dao Horn Section, dala Tower of Powerreko aizeak. Tower of Power, aian zaharrek ezagutuko dute, da funk talde tzar bat, eta bueno, sin más, esan inbernun. Konposaketa propioak ditu fusio diska gehienetan, eta bertsioak ere bai, de hecho, entzun dezagun Drive My Car, dala Beatlesena bestia, baina berak egin da, Boy McFerrinek egin da. Baby, you can drive my car. Yes, I wanna be a star. Baby, you can drive my car. Baby, I love you. Super ondo da bertsioa unik uste. De hecho, originala baino gehiago gustatzen. Baina, bueno, divertigarritxo iritzen. De hecho, gero bukaera aldea bozinan egiten du. Plan, pip, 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 yeah. Baina hori gero egiten du. Ja, bueno. En fin, hemen hainbat disko daoz, nik uste men daozen lak izenak. Gomendatzen dizkizuet Simple Pleasures, dala Drive My Car Down diska, eta horrentzun dezakezute Don't Worry Be Happy. Eta Beyond Words, dala 2002koa. Bang Zoom, por supuesto, hasieran esan detena, baina, bueno, badaude, eskegia esan danak dia honak. Osa, ez dakit zein gomendatu, osa, ez dindet bat gomendatu zen danak dia oso honak. Baina, bueno, hola pixkat bukatzeko bere proiektutan dago gauza bat oso berezia ditzen dana Boizestra, eta gaur egunean Circle Songs deitzen dana, dala eksperimentazio eta improvisazioaren erakusle handienetakoak. Ze, hartzen ditu hainbat abeslari, eta momentuan etxen du abestisa. Señor, ez dakize pasakoan. Ez du ensaiatzen, ez du zerritzen. Besterik gabe, bat, Boy McFerrinek zebai proposatzen du groove bat, hauts linea bat, olo que sea, da momentuan duaz asmatzen da, momentuan duaz hautsak etxen. Eta abesti oso luziak dira, ze, klaro, garapen handia behar dute, eta badao diska oso bat, horren inguruan Circle Songs deitzen dana, eta gaur egunean mantentzen du Berkeleyko unibertsitatean, astelenero horren jan bat etxen duen. Buah. Ke guapo. Bai, oindik jarraitzen dute, bai. Hementxe Drive My Carren bukaera, nahi nuen pipipi hori entzutea. Superona. Baina hementxe Circle Song 6. Zure ondoti datorrenak lasai ibiltzeko esaten dizu. Idatzi du Arkakusok txaten. Eta nire gaietan sarrera salmentena komentatuko dugu dio Arkakusok. Vale, ondo. Eskerrik asko Arkakusok. Bueno, bat ematek zalantza olimaka jakin dezazue entzuten aizatena improvisatutako zerbait dela danen artian. Ze.
Hau ez da entsaiatutako zerbait, gero indana, ez. Hau live pasatua, live grabatu dute, eta jazta. Entzun dezagun pixka bat? Nira otxorrek flipatzen hau. Hor beraka... Bai, hor hemen esan berda, hau ez da Bobby McFerrin bakarrik, hau dia dozena bat edo lako zerbait, eta hemen, dago, koruan espektro guztia, ez, basuenetik agudonetara. Baina guztiek ez dute abesten, batzuk perkua etzen duen. Perku bokala, perku gorputzan perkusioa, danetik. Hemen badao, gauza datu lertu berdauna Bobby McFerrinetik, eta hau da argi utzi nahetena. Bobby McFerrinek ez du bakarrik ahotza erabiltzen, gorputz osua erabiltzen du. Eta egin bali mau mikrofonuakin olako zerbait, egin du efektu baldortzeko, eta egin bali mau hankakin kolpiako, bularrian kolpiak, egin du. Eta beatboxa abesten dago bitxartian, multitasking absolutua. Eta koordinazio propioa, ez? Eta de hecho hemen dator nire bukaerako hausnarketa, ez dakit aukera desun YouTubeen topatzeko, aukera bali madezu, William Tell... jartzen bali mazu, Bobby McFerrin, William Tell, azalduko zaizu. Ez, astelenerako badaude sarrerak, Berkeleyra joan nahi bali baduze Bobby McFerrin ikusera, $35 Fermin Muguruza ez, baina igual hau aldego ikusi. Horregatik. Baina, bueno. Hemen txe Bobby McFerrin, William Tell Overture. Adi, Adi. Honekin ze esan nahet. Nik uste Bobby McFerrinek demostratzen dula musika irakasdiok zer gauz nazkatuta hau esatiaz, eta behin da berriz eta unero esan behar dugu hainbat aldiz. Dala, ez badezu abesten, instrumentuak ez du ingo zura itxik. Instrumentu bat etzeazu. Instrumentu da katxarro bat, hor da ona. Zeuk etxen dezu musikia. Orduan, zeuk ez balimakizu abesten, edo ez balimakizu gorputzakin nolabait etxen, egin berdezuna instrumentuakin, etzaizu bateako. Naiz eta instrumentuan aurka borrokatu denbora guztizean. Eta bai da zerbait nik uste Bobby McFerrinek esentziak transmititzen duna, dala hori, gorputzan nahikoa da, ez dezu geixo ber. Geixo ondo dao? Bai, noski baietz, beti gehitu etxen dut hori dana, baina berez gorputzan nahikoa da, eta hor, orkestakin ikustea, biolinak eta biolak eta hori danak, da igual, abesten bali maute berdin ondo sonatuko, utzago, ez daka inbeste potentzia, ez dia abeslarizak, ez dakate hauts optimua, baina da igual, suena igual, berdin sonatzen dut, tope ondo da. Eta beste hau bat esango izuet. Ez ez jarri Don't Worry Be Happy, eta ez ez jarri Spain, ez dara dala txikoreak indakan bertzio bat, ze dia hain ezagunak, nik uste galduko genukela atentzioa gainontzekotik, eta garrantzitsu osan beste lanak ezautzia, eta jakitia zelako handixadan Bobby McFerrin, de hecho, eman zioten azkeneko saria 2020 edo 2022 bizietako baten hau ziur, Grammy, en plan bizitza oso... Lifetime Achievement. Hori da, Lifetime Achievement Award bat, ze ja, en plan, ja ezin dezu geixoin, ja, ez da, indezu dana. Hau ere ezaguna da, baina oso guapoa da, dauka Pantera Rosa pelikula. Bai, astu zait hori komentatzia, Pantera Rosaren semea pelikula ere badago, Roberto Benigni dela protagonista, pelikuloia, 80 hamarkadakoa, eta noski, Pantera Rosean bezala, Mancini da, soinu bandaren kompositorea, eta Bobby da abeslaria, eta da temazo bat. Garrantzitsua, Nick-Nack dala Pixarren lehenengo korto animazio film laburra, Bobby McFerrinek etxen du banda sonora guztia ahotsa bakarrik erabiltzen. Ahotsa bakarrik, jazta, ez da gixo berda. De hecho, da zati bat dala bla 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 hola demora guztian. Ze jartzen zuen, guidoian jartzen zion Bobby McFerrin bla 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 bla. Eta orduan berak intzuna bestia bla bla bla. Eta temazua da, porque gizon honek botatzen du musika porotatik,
Eta orduan, pues, dana ondo atatzen zaio, baina hemen freedom is a voice, azkeneko abestia, hola, proposa aukeratuetena. Esan dugu Jurik, badu dela sarrerak Berkelin astreneko jama ikusteko, eta Arkakuso galdetu du. Niri galdera da, improvisatutako zeo zer gero nola errepikatzen da? Ja, posible da? Bai, bueno, memoria hona eukizkero, bai. edo grabatuta baldin badago, gero hori transkribatu daiteke, eta bai. baino ziur bizitzan galdu direla gauza oso ederrak improvisatuta gertatu direnak eta momentuan hor geratu direnak. Eta gero baitxare, improvisazioa ez da magia. Osea, ondo improvisatzeko ordu asko da, atzian, ordu pila. Hizkuntza bat dago atzean. Hoi da, eta igual kontzertuan jodezun esaldi hori igual ja 50 aldiz jodezu etxian, solo que momentu hortan erabaki dezu, erabiltzia eta hori dana, eta ondo erabili dezu, o gaizki erabili dezu, eta aukeraketak etxen zaoz momentuan. Baina oso gutxitan atatzen dira gauza benetan euneko berrizak eta atzeizkizunak lehenao burutik pasa. Bai, improvisatzeko nolabait musikaz ezer ez dakin norbaitei paralelismo bat egitearren, nolabait lehenengo kokatu erabaki edo intuitu da ze hizkuntzatan ari garen. Pentsa, erabaki dugu ingelesez aritzea. Eta ingelesez aritzerakoan erabaki dugu gainera ariko garela, ez dakit, Eskozia inguruan hitz egiten den ingelesean, edo, ez dakit, estatu batutako iparraldeko batean, edo, eta gero gainera erabaki dugu registro idiomatikoa ez dela izango oso jasua, baizik eta hitz egingo dugula eslangean, ez? Bueno, hori guztia egiten badugu, ja, 3 ingelesiztun badakitenak ahoskera hori eta badakitenak hiztegi hori gutxi erara manejatzen, badauzkate erraminta batzuk elkarrekin zerbait sortzeko. Improvisazioa nolabait horrelako zerbait da. Badago zerbait amankomuna, badago testu inguru bat, badago tonalitate bat normalean, badane gauza asko, eta hor, badakigu nola mugitu. Eta gero baitxa da ona da erreakzioa inguruan gertatzen denerako. Ze, klaro, ez dakizu zure taldekideak ze proposatu berdizun. Orduan hor oso adi, oso erne on berdezu, musikalki erreakzio on bat eukitzeko, eta berak proposatutakoa laguntzeko. Xake partida bat bezala, baina non guztiek irabazi egin nahi duten. Ez dagoen arerioa. Hementxe Txema Solana Arrondo esan digu, vokal sampling beste egun baterako? Bale, saietuko naiz. Ez dut bate kontrolatzen, baina ni hemen ikasteko nago. Así que, Txema Solana Arrondo hitz hartu dizugu, torriko da, hori ere. Eta maialen teiabide agurtzen dugun bezala xe, Arkakuso ere agurtu behar dugu. Bata hemen geratuko da nahi balin badu behintzat. Ba, Iruñekin itzein honontaz aurrekoan. Eta beste hemen gurekin duguna. Iruñe, egunon. Kaixo, egunon. Eizu, baloratu duzu, badakizu lehen gonze gertatu ditzaidan, barkatu, Iruña hau kontatuko dut. Gogoratu duzu, joan den aste artean, ibili nintzela Iruñeri esaten, Arkakuso ez urbildu beste mikrora, edo ez urrundu beste, ze, derrepente, guapioa sartzen zara, eta gero oso gutxi eta horrelako gauzak. Lenguan Instagramen agertu ditzaidan, asmatu dute mikrofono bat, guapísimoa, egiten duela inteligentzia artifizial bidez momentuan, distantzia hori konpensatu. Mira. Distantzia eta tonoa ere, alegia, oso friki jarri gabe mikrofonora hurbiltzen garen enean, grabeak presenteago daude. Nire hau hemen grabeago dago, hemen dagoena baino. Hori nabaritzen duzu ez da? Vale, eta urruntzen banaiz, volumena ere galdu egiten da, eta hurbiltzen banaiz volumena igotzen da. Hori dena, orekatu egiten du eta lineal egiten du orduan. Nik hemen hitz egin, edo hemen hitz egin, entzungo zan berdin, entzuten da berdin. Eta Iruñeri bialini hor zen dira. Hau behar duzu. Bai, gainera... Eta zer erantzun izun? Ez que erantzun oso izan zan, horren bilanen bilen. Autofokus, egiten dio kontzeptuari. Mikroak autofokus, autofokus bat ahotsarekin egiten du automatikoki ajustatu. Eta jartzen du autofokus behar dut orokorrean nire bizitzan, since 1991. Since 1991 ezan pona erire bai? Zein, nor? 1993, 1993, bai. 1993, Since 1993, there's a club making history. Abestia? Flying free. Ba, hoi azten da, sample batekin, esaten du, since 1993, who's making history. Autofocus, Zer dela? 1992. Ez, 93 da. Bai, igual bai, A ver. Ezago nuke iru. Nike bai. Ba, nik, hemen jartzen du... A ver, Aritz, zula 92an jaio gabe zinen. Claro. Ze urtetakoa zea, Aritz? Ni 2000. Venga, ya. Da 0-0! 0-0, dio, besteak. Bai?
Arkakuso... 1992. 90, claro. Bari, talgubila. Grandísimo. Hementxe 2000 garren urtean jaiotako tipo bat. Jendia hor jaio inten da 21. mendian. Osea, ez que netan dara hortik aurrera eskian jaioia. Osea, oso raro ite zain, neri umiak esaten diatenean, jaio nintzen 2014an. Ja, barkatu. Igandean, hauteskundeetan. Egusitu zitzaidan, mai batean egotea. Eta goizeko 9:00 etorri zenean, 2006an jaiotako pertsona bat bozkatzera. Eskutik emanda, kasi. Ez, 10 urte. 2006an etorri zen bozkatzera, eta esan nuen, ezin dezu. Hau legez kontrakoa dago. Ez da posible 2006an eta bozka bate, baina bai, alexe da. Bai. Esan dut brometan, eskutik emanda, 18 urterekin, denok sentitzen genuen superheldu ginera, eta 18 urterekin jendea superheldua da, baina, ostras, ze gauzak. Papata Iñigok ikusi du bere burua kantzelatuta zeta generazioaren gatik. Ez. Baina, Arkakuso. Esan. Iñigo entzuten dugu. Zerbait aldatu duzu? Zerbait Ez. Volumenen bat hortik irikita daukazu? Ez, kaixo, hola. Iñigo entzuten dugu behin eta berriz, Iñigo behin entzutarekin nahikoa da. Nik normala hitzete. Nik ere ongi entzuten dut. Iñigo egin. Bai, kaixo? Bai, normal, dana normal da. Bai, doble entzuten da. Oi hartz bat doble dago, bai. Baina da, orain... Muteatu nauzu. Orain entzuten da bi aldiz? Bai. Kaixo, hola. Gutxi daukazulako. Bai, entzuten da. Entzuten nauzu, Ixo pixkat Iruñe, kaixo? Hor bai, bileia dago. Oi hartzen txiki bat, bai. Bueno, besterik gabe, izango da Iruñeren mikrofono horrek ganantzia asko duela. Bai, berriro bialduko dizut lotura, ber, komentzitzen dugun. Tira, Iruñe. ASMR moduan, orduan. Vale, usando. Bueno, baina, egingo diogu sarrera Iruñeri. Bai. ASMR ez du izan behar, za? Ez. Vale, orduan bai. Ez. Aritz dago flipatzen. Broma, ez guazen serio jartzea, ze gure herri eta auzoetan euskaraz bizi nahi dugula argi dugun bezala, argi dugu euskara sarean egotea ezinbestekoa dela. Esparru guztietan euskaraz bizi nahi badugu. Izan ere, sarea aspaldi bihurtu zen gure bizitzako espazio natural. Gaur egun, sarean egin dezakegu bestelako lekuetan egite dugun guztia. Ikasi, lan egin, erosi, lagunekin hitz egin, mota guztietako harremanak sortu, jolastu, filmak ikusi eta irratsaioak egin. Horregatik gaur Iruñek, gure ofizialki hemen izendatu dugu sareetako erreginak, Iruñek kontatuko digu zer den pentsatuta daukatena euskal sareetako sortzaileek sarean euskaraz bizi ahal izateko. Beraz, Iruñe, zer da pentsatuta daukazutena arrotze astearekin lotuta sareak astintzeko, hautsak arrotzeko eta sareak dantzan jartzeko? Bueno, lehenik eta behin esan irakurri duzuna dela plazaratu dugun komunikatu /kompromisoaren hasiera eta irakurgai dituzuela Twitterren, Mastodonen, Instagramen gure kontuetan, eta kontua da batu ginela hainbat eduki sortzaile digital, hau da, sarean edukia euskaraz sortzen dugun sortzaileak, eta erabaki, ikusita Euskal Herrian euskarazek arrotze astearen planteamendu hau proposatu zuela nolabait, erabaki genuen gueren nolabaiteko ekarpena egitea. Ja, ekarpena egiten ari gara, sarean egunerokotasunean edukia sortuz, eta horretan jarraituko dugu aste honetan ere, kontua da garrantzitsua zela ere aipatzea eta aldarrikatzea sarea euskaldunon espazio bezala, eta gu einoal horretan bertan gure ekimena edo ekintzak egiten ditugunean, hau da, gure bideoak, gure testuak, gure dena delakoak egiten ditugun einean ere, nolabait ekarpena egiten ari garela sareari, euskarazko edukia jartzen,
eta publikatzen, eta baita nola esatearren aipatu dezakegu ere, guere bagarela euskalgintzaren parte, ez? Askotan sarea ikusten da bakarrik tresna bezala, ez adibidez korrikaren kasuan iruditzen zait oso apustu sendoa egin dela aurten streamingaren gatik, baina nik uste dut urrengoan pixkat buelta eman beharko litzaiokela adibide horretan jarrita ez, eta ez izatea bakarrik tresna bat edo soporte bat, baizik eta bertan ere bertara zuzendutako edukia sortza ez, eta hor adibidez oso interesgarria izan da berriako talde digitalak edo multimedia taldeak egin duen lana. Orduan, zer egiten egongo gara? Ba, egiten duguna. Izan TikToken, Twitchen, YouTubeen, Instagramen, blogetan, guztietan, ba, egiten duguna egiten jarraituko dugu. Hori bai, egongo dira, tarteka, elkarrizketaren bat, adibidez, Jokin Pedreñok eta biok egingo dugu elkarrizketa bat badalabekoekin, pixkat ere ikustarazteko, ez? Agian normalean baino eduki gehiago sortuko dugu aste honetan, baina da nolabait ere ikustarazteko hemen gaudela, hemen egongo garela, eta kaixo ongi etorri sarean ere euskaraz bizi behar dugula eta garrantzitsua dela ze hemendikan gutxira sarean ez dagoen hizkuntzik ez du nolabait esatearren etorkizunik, eta hori da superklitxea beti esaten dugulako hori, baina egia da. Ez dakit nor naizen, ez bazaitut ikusten. Beleren ez dakit kantu honekin enmarkatu nahi genuen, nolabait Iruñeren hausnarketa hau, ze zutetzegoela ezer atzetik esateko, baina bide batez aukera baduzu ikusi Bele zuzenean, ze bum da. Izaten inspirazio iturri, ez dakit nora joan, ez bazaitut. Eta gainera Bele ikusteko sarrerak badaude oraindik hainbat kontzertuetan. Nik interes berezixadak atze zin izan onkun, uste Donostin zentzara ezkena. Eta junaet. Gustatuko zaizu? Badakit. Uste Euskal Herrian jende gutxik egiten duela zuzeneko bat ahots lanketa honekin. Hori da. Badaude beste gauza batzuk, igual sekuentzia eta dijoazenak, haizeak eta beste elementu batzuk, baina bai, da batetik alubanak eta ikaragarria. Eta hor dana esara eta lidek egiten dutena. Eta ahots lanketa ikaragarri ederra. Eta liderentzat sarrera daude, baina lidek jakin dugu, Bele ikusteko sarrera daude, bertan Lide Hernando da, baina Lide Hernando izango da Fermin Muguruzaren gitarra jole, eta ahotxe korista, eta tira, hemen aritu gara ikusten, Fermin ikusteko sarrerak ez direla geratzen, eta Beleren datak esango ditugu, jendea joan dadin. Hogeita zazpian, ionetan, horeretan arituko da, Lekuna fabrikan, Otsaiaren 2an, Bilbon, Kutxa Beltzan, Maiatzaren 2an esan dut. Maiatzaren 2an, Kutxa Beltzan, Bilbon, Maiatzaren 4an, Tolosan arituko da, Maiatzaren 12an, Herriurretxen, eta Maiatzaren 18an, Orion. Beraz? Ez da Iruñatik pasako? Momentuz ez dut ikusi, baino... Mugitu teia bide, Arkakuso, aritxo batzuk Iruñan, eta gustora joango dira. Nik arigitxi dazkan. Non? Iruñean, barkatu Iruñe. Segira Maialenek badaki orain. Tira, baina esan da bezala, Ferminentzako sarrera geratzen ez zirela eta bai geratzen zirela eta bigarren datak eta Arkakusok esan du, sarrera salmentaren inguruan ere, arituko ginela gaur. Bai.
Bai, bueno, Fermin Muguruzaren kontzertuaren sarrera salmenten inguruan azken ordukoa da. Gainera ekartzen dizu edala hemen azken ordukoa. Bai, egia da. Eksklusiba. Inor ez dakit jatu hemen, Ez, ala da. Ba, kontua da, antzadenez, bueno, ez dakitakizuen, baina berria lagunek aurretik amarreak baino lehen aukera zuten sarrerak erosteko, eta antzadenez 9:30 ja pista agortuta zegoen, eta armaietan batzuk geratzen ziren, eserleku batzuk. Bai, kexatuko naizela. Iruñe. Kexatu egingo naiz orain esan duzulako. Ze berria lagunek lehenago zeukaten aukera, jakin dezazula naizeko arpidunek ere lehenago eta merkeago zutela aukera, Eta hemen naiz irratian gaudela, Iruñe, mesedez. Pues hori. Ere. Eskerrik asko, Goiuri. Naiz irratiko bazkide. Naizeko arpide don. Naiz orokorren, ez naiz irratiko bazkide, baina, bale, harkeri zara, arkakuso oso ondo, jarraitu. Oraino beto, hariko zara. Bele eskamak entzen, arkakuso hankasartzen. Kotxaua, Iruñe, jarraitu, bai. Arrazoia du Goiurik, arrazoi guztia duka, baina tira. Bai. Baina nien ekien, jakin dezazuela. Ez da bestea bezain beste zabaldua kaso. Bueno, dena dela, ni saiatu naizela, ordu bete hor sartzen, saiatzen, eta ez zuela jartzen, en plan, ja, sold out. Webguneak blokeatu inda, dolako zerbait. Blokeatu da, baina... Jende asko zebilen, eta orduan... Gaur, nazionala bezala, retenciones. Bai. Kontua da... Bai, eske 2 kilometrotako ataskoa zeon, bai. Kontua da, behin baino gehiagotan sartu naizela, osea, datuak jartzera, falta zitzaidala ordaintzea. Baina uztenzun, gero ja etzuen egiten aurrera, baina etzuen jartzen, sold out. Perminek ez du zure dirua nahi. Eta azkenean erosio zu ez? Ez, baina badut Twitterrean DM bat esan didatena kontatu sarrera hoiekin. Lagun batena, ez lagun batena. Bale, pentsatzen nuen horrela. Osa, Muguruzak, Ferminek berak DM bat bidali dizula Instagramera, esateko eixo Iruñe, sarrerak Baina, gordeta. bueno, hemendikan Ferminek gorde nahi baldin badizkit. 3 sarrera, nik egiten dut blog superpolita, YouTuberako, zuzenekoa behar izan ez gero, Eta promo guztia. Baina 3 sarrera eskatu dituzu gainera. Osa, sikiera eskatu 5 hemen gauden ontzako. Zu gainera zuretzako. Arkakuso gotzat esan baizuta sarretu egin nahi zurekin, ni banoa. Agur. Eta gitzera egin dio zuen, Guk? Zuk izango da, Arkakuso. Nik ez, ni hemen iretxean nago lasai. Osea, best outro ever, Ja, total. Benetan badoala. Arkakuso, zure lasaitasunerako Goiuriari dau pixet dramatizatzen, irrati novelizatzen, baina gaur pixka balden hau atera bartzuen irratsaiotik ere kontu bengatik, eta baliatu du momentu baino, izan da, maixulana. Bai, oso ondo. Oso telenovela, en plan, portaje izan berrean tapazo bat, ez? Total. Baina, bueno, bai. Utzina pixkat baldatua. Bai, ikusten zaizu ez duzula buru altxako astebetean. Tira, azken gai badaukago Arkakusorekin lantzeko, 5 minutu eguerdiko 12etarako, eta niri hau asko gustatzen zait, egia danik hegaldietan gertatzen diren pasadizuak ikusi dola gidoian, eta beti burua joten zaitola pentsakera beroetara, baina ez da hortik, ez da Iruñe? Ez, Inigo ez dakit non daukazun burua, edo nora joaten zaizun, baina, bueno, Aritz, zu lasai hau normala da sekzio honetan, ez gauza beroak pentsatzea, baizik eta txiste txarrak eta horrelako gaiak egotera. Gaur txiste txarregiak ez dira egon, eta... Nik badut bat. Gainera, badator oso ongi, badator arira arrotzea astearekin. Zuek badakizuen nola egiten duten barre Euskal Herrian euskarazeko taldekideek?
Ez da harrapatu. Euskal Herrian euskarazeko siglak EHE dira, orduan jartzen baditugu jarraian. Bueno. Wow. Ni gustau zat. Vale. Venga, egalitago pasa dizuek. Sekzio hau inor kantzelatu aurretik. Vale. Bueno, zuek pentsatu, igotzen zaretela, bazoaztela oporretan, eta bapatean, ja, hegaldian, buelta ematen duela, eta bueltatzen zaretela zuen irira. Zergatik izan daiteke? Ba, Melendi mozkordoalako hegazkinien esaterako. Adibidez, Aritz, zuk zer diozu? Ba, dakit, turbulentziak ez egoteko, bueno, hegazkinak buelta egin duela. Vale, tateia bide? Pilotua izose aztu zaio aeroportuan. Plantxa konektatua, ez? Ba ez. Izan zitekeen, baina ez. Duele jabete batzuk, Atlanta-Barcelona bitarteko hegaldi bat, buelta eman behar izan zuen, ze, antzadenez, riesgo biologikoa zegoen, eta kontua zen, bertako bidaiari batek, kriston pirrilera zeukala, kriston diarrea zuela, eta horrela selkatu zuen pilotoak. Osea, dago riesgo biologikoa. Ostras, no, de las fases. Bakarrik gaiatuko Barcelona. Ostras, ez txarra, jasango itza izan bestun, Ja, eske... Jo, hegazkina buelta emateko, Bai. Akaso, ya... Igual pilotoa esan pixka dramatiko xamarra goiuri bezala. Ez, edo akaso bazauden ja pistatxoak airean. Hau da, puzkerrak botatzen zituela eta... Edo, beste bat da, ezin zela komunetik atera. Kontua da, komunetik ateratzeko arazoak baldin bat zituen, zegolako egoera horretan zuek pentsatu pirlera izan baduzue, osea, berako izan baldin baduzue, ez dela bat ere atsegina, bereziki leku jende gehiagorekin dagoenean, pues imaginatu, aterrizatu behar baldin badu, zuk, osea, dago dena zikina eta ezin zara jeiki, osea, ezin duzulako. Komunean sartzea zaukanta, ez mugitu, heldu arte, Bai, zinta amerikana rollo bat atera motxilatik, lotu horrondo, turbulentzia bat atoz, lasai hemen ondo lotuta nago. Zinta amerikana batekin fiatzen naiz, segurtasun nual batekin adina edo gehiago. A ber, berez hain txikia dira komunak, esertzen, osea, eseri alda eta ez da mugituko. Bai, gora eta bera. Bueno, gora eta bera, bai. Kontua da... Gora eta bera eta zure pirrilera gora eta bera. Zentrifugadora bat. Divertigarri zeiritzen. Bai, leheno, azaldu diogu Aritzi zertzan eskatina, eta orain eskatologia den giroan moduita. Entzula zerbait, baina, joder, ostras. Entzule, zuen zorionerako hau bukatzen ari da. Azken minutuan murgildu gara eta agur esan behar dugu. Jakinda zeitxik eukidun berakua. Igual, egazkineko katerineko zerbait izan nahike. Ez da... Txarra gotiko arriskoare. A ber, kontua ez da txarra egotea. Kontua da papila dastatzeko papilak, osea, mingainekoak, esaten digutenak zezapore ditugun, alteratzen direla hor goiangoa zena. Oso interesgarria da hau guztia, baina gure esan behar dugu, hortan saiatzen ari nintzen, eguerdiko 12 bueltan ditugu, arkakuso, zentrifugadora hori beste batean hartuko dugu berriro, baina gurtu bartzaitugu, Aritzalku bila eta Maio, mi esker eta datorren aldirarte. Hori eskerrik asko. Eta Maialentegia bide, ondo bidean datorren aste azkenera arte. Aste artera arte. Ui, que susto, bai. Baua, zentzule, informazioaren txandorain hementxe nahi zirratian. Zaindu asko, bihar arte agur! Keep calm and bigarren kafea.